Saio gitarrok ongi etorri guztioi. Hezutasuntzaren mendeurrena ospatzeko bestera, bere 18. kongresuaren ondorioak plazaratzeko saioa dugu gaurkoa. 100 urte igaro dira dagoeneko, Eusko Ikaskuntza jaio zenetik, eta 40 penintzulan 4 hamarkadatan debekatuta egon ondoren bere jarduera berriz martxan jarri zuenetik. 100 urte 11 bidelagunekin etorkizun hobeago baterako bidea egiten. Izan zirenei, direnei eta izango direnei zorionak eta mila-mila ez. 1918. Eusko Ikaskuntzak 17 kongresu egin ditu bi helburu nagusirekin. Ikerkuntza eta kultura sustatzea eta Euskal Herriaren erronken eta beharren inguruko prospekzioa egitea aurrera bidea zede. Helburu horiei jarraiki ere, burutu da izuzen ere, 18. kongresua urratu zuenez, geroa elkarrekin izenekoa. Lehen kongresu historiko ura honi zen toki berean, hemen, Oñatin, emango ditu azken urratsak. Txokolatearen hirian, hasi zen, Baionan, eta txokolatearen herrian bukatuko da. Dastatzeko aukera izango duzue, areran bakutako poltsan topatuko duzuen opariari esker. Eta bide batez eskerrak eman, Oñatiko udalari detailekoli horrengatik. Honen bestez, gaurkoan, saioa irekitzeko gurekin dugu Oñatiko alkatea. Mikel Uriain jauna, mesedez, zurea da hitza. Jaun andere, agurgarriok, egunon, ongi etorri Oñatira, Euskal Herriko zein Espainiar edo Frantziar estatuko txokoetatik gerturatu zaeten guztioi. Ohore bat izan zen duela 100 urte eta ohore bata berriro 100 urte ondoren gaur Oñati Euskal Herriko txoko berezi honetan Eusko Ikaskuntzak Euskal Hiriburuetako Kongresuen ondorioetatik abiatuta bere ikasketak bertan plazaratzea. Azpimarratu nahiko nuke, Eusko Ikaskuntzak iragan hilabeteetan egin duen ahalegina. Herritarrekin elkar harturik Euskal Gizartearen erronka nagusiei erantzun asmoz, hausnarketa saio emankorrak izan dira hiriburuz hiriburu. Eta horietako baten parte hartzeko aukera izan nuenez, esan dezaket aberatsak izan direla, jatorri, adin, genero eta pentsakera anitzeko jendeak parte hartu duelako. Duela 100 urte Gregorio Mujikak jaso zuen kronika irakurri dut berri segunotan. Gure aitonamonek edo aitaja onamandriek, jaten zaten dugun moduan, gertakari dura nola bizi izan zuten ikusteko edo sentitzeko. Esan beharra dago, egitasmo handia izan zela, eta orduan ere jatorri eta sentsibilitate ezberdineko jendea elkarrarturik jardun zela. Batek baino gehiago, galdetuko diote beren buruari, zergatik Oñati. Egitasmoaren kimuak bilatzera bagoaz, izen asko izan baziren ere, Angel Apraizena izan liteke aipagarrien agian. Berak ekarri baitzuen Euskal Unibertsitate bat sortu beharraren ideia. Zentzu horretan, Oñatik bazuen unibertsitate tradizio bat, bazuen unibertsitate bat. Euskal Herriko lehen unibertsitatea, 16. mendekoa, Santi Espiritus Unibertsitatea, hemendik metro gutxia dagoena. Baina nik, gehituko nuke, Oñatik garai hartan bazeuzkala, edo bazeuzkala beste balio batzuk, edo bazeuzkala beste simbolismo berezi bat ere. Ez dugu ahaztu behar, bigarren gerla karlista amaitu bere zela, 1918 hartan, eta lehen karlista da urrun zanbar bat zegoen ere, orduko zauriak oraindik bizirik zirela. Testu inguru horretan, aipatu beharrekoa da,
Espartero eta Marotoren arteko besarkada famatu dura, Bergaran izan bazen ere, besarkadaren aurretik Oñatin izan zirela, eta Oñatin sinatu zutela zazpi urteko gerraren ostean, itun famatu dura. Hemendik, metro gutxira dagoen, jauregi batean, Lazarra jauregian hain zuzen ere. Zentzu honetan esan, ba, Oñatik hor ere badaukala simbolismo berezi bat. Orduko Euskal Herriko bi sentsibilitate edo korronte nagusiek ba, bertan sinatu zutelako nolabaiteko ba, bate ituna edo armaga baitzea. Besterik gabe, asko gehiago luzatu dituzte historiaren arietatik tiraka eta atzera begiratzea oso garrantzitsua dena den, oraina eta etorkizunari begiratzea dagokigu. Eta gatozen beraz, Eusko Ikaskuntza den 18. Kongresura. Esan bezala, Oñatiko herriaren ordezkari bezala, berriz izango dut, ohore bat dela, kongresu berezia gure herrian ospatu izana, eta ziur nago, hemengo ikasketak baliagarriak izango direla, egungo gizarte egoeraren azterketa batetik abiatuta, etorkizuneko Euskal Herri berrirako sumitzak jartzeko. Ez nuke bukatu nahi, kongresu honen antolakuntzan lan egin duten guztiei eskerrona adierazi gabe. Zerrenda oso luzea da eta seguru norbait ahaztuko zitzaidala biletan, baina eskerta berezi bat luzatu nahiko nioke Oñatiko parrokiari, Oñatiko parroko posean garenari, eta parrokiako juntako kidei, Carloseri eta gainontzeko kide guztiei, ba, toki berezi honetan, ba, gaurko ekitaldi zibila ospatu ahal izateko, ba, atea zabaltza gari. Besterik gabe, kongresua zinez emankorra izango den esperantzan, jaso ezazue agurbe da. Zerik asko. Zerik asko, bia enberman, zure dut dut. Eta orain, Euskaltzuntzako lehendakariari, Iñaki Alonso jaunari, emango dugu. Ongietorriak izan zaitez egorkoan, Oñatin gure nintz orten dutia. Lehenik eta behin, esker berezia duzatu nahi diet, 18. Kongresu honetan, orain arte parte hartu duzuen deneri. Urriaren 5 abiatu genuen, eta gaur haren itxierari ekingo diogu ondorio nagusien aurkezpena. Eusko Ikaskuntzaren izenean, esker on berezia azaldu nahi diet, euren babesari esker, euren gauzatzea ahalbidetu duten instituzio, enpresa eta entitate. Halaber, Eusko Ikaskuntzaren lantaldea zoriondu nahi dut, bere esfortzu eta dedikazioagatik, bere egite, eskuzabal eta profesionalagatik. Agur berezia, Oñatiko herriari. Ondoan dudan bere alkateak ordezkatuta. Beste behin ere, Oñati Eusko Ikaskuntzaren hiriburu sentimentala izateari eusten dio. Ona etortzea etxera itzultzea bezala da. Izan da eta izango da beti. Eskerrik asko zuen babes eta harrera. El pasado 13 de septiembre, cuando presentamos ante los medios de comunicación y ante las entidades patrocinadoras y colaboradoras el programa definitivo del 18 Congreso, manifesté que era nuestro objetivo que este foro resultara eficiente y de valor para nuestro país. Que, dado el importante nivel de masa crítica que a lo largo de las 5 sesiones congresuales íbamos a concitar, confiábamos que se generasen ideas, propuestas y sustancia intelectual provechosa para el país de cara a sus retos del futuro. Ha llegado el momento de hacer balance y de analizar el trabajo desarrollado en cada una de las áreas. Este es el paso previo a la socialización de los resultados que se sintetizan y ofrecen en el libro blanco. El ejercicio de la autocrítica es necesario en cualquier empresa humana, pero particularmente lo es en las que atañen al intelecto y a la búsqueda del conocimiento. Por ello, os animo a que pongamos sobre la mesa con total claridad
tanto lo que hemos sido capaces como incapaces, lo que hemos hecho bien y lo que hemos fallado, nuestras fortalezas y nuestras limitaciones. Gaurtik aurrera, etorkizuneko planak diseinatzeko funtsezko oinarriak izango direla uste dut. Beraz, gaurko egunean, eztabaidatzera eta ikuspuntu eta iritzi kritiko desberdinak egiaztatzera animatzen zaituzte. Arik eta etekin gehien atera nizaiogun gaurko zaioa. Besterik gabe, mila esker eta lanean hasiko da. Saioa eskenekide zizkentzen ari da, Eusko Ikaskuntzaren webgunean, beraz fizikoki gaur gurekin ez dauden horiek ere kongresua jarraituko dute, eta bide bat ezen mendik agur bat beraientzat. Eta bestalde, egunaren nondik norakoak sarean partekatu nahi badituzue, gonbidapena traola ei eun zenbakietan erabiltzeko. Jakin ere, ikusten ari zarete, Miren Artola musuzte dekotolo bate batzean eta aurrean dagoen gure artean dela, eta berak gaurko saioaren akta grafikoa jaseko du. Ekitaldiaren amaieran ikusi galtu dugu bere obra. Horain bai, aurrera goaz. Dakizuenez, Eusko Ikaskuntzaren 18. Kongresua 6 saiotan egituratu da, eta 5 ardatz tematikoren inguruan aritu da. Guztia, Euskal Herriaren etorkizuneko erronka nagusiei begira. Irekiera saioa Baionan izan zen, urriaren hasieran, ostean Gasteizen euskararen etorkizuneko eszenarioa elkarrekin eraikitzen saioa etorri zen, eta horri gizartean osasuna eta korrupzio izenekoak hartu zion lekukoa, Iruñan. Azaroaren hasieran Bilbon, garapen sozioekonomikoaren kongresua izan zen, eta zen aurrekoa Donostian burutu zen aurreko ostiralean gobernantza demokratikoaren inguruan. Ardatz tematiko bakoitzaren inguruak gogoratzeko, esan baino lehen, ikus dezagun Eusko Ikaskuntza 100x100 bideoa. Ikaskuntzen kongresuaren ondorio sortu zenean. Orduan, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako foru aldundiek bultzatu zuten. Eta egun, erakunde horiek bere konpromisoa berretsi eta Eusko Jaurlaritza bere iparraldeko erkidegoa deitu du. Eusko Ikaskuntzako masa sozial zabala, zientziarekin eta kulturarekin, berrikuntzarekin eta aurrerapen kolektiboarekin konpromiso aktiboa duten pertsoneko sartu du. Beti ere, muga, jakintza gai, lurralde eta ideologien gai egin. Erakunde irekiua gara eta elkarlana bultzatzen du. Akademia, gizartea eta erakundea bat. Hausnarketa sustatzen dugu etorkizunari so eginez, proposamen egin jarria bultzatzeko, beti ere Euskal Herriko hiritarren kezka egiteko. Galdera, gizartea nora dihoan da. Eta zeintzuk diren erronka berriak, gure kultura eta herriaren bizimodua bermatzen. Eta nire ustez, hauxe da, unerik egokiena horrein gai hau hausartzen. Egun, 5 proiektu nagusia topatuta dugu gure jarduna. Zatoz ezagutzera. Nuestro proyecto consiste en pensar y repensar el futuro socioeconómico de Baskonia para el siglo XXI. Un futuro que afronta grandes retos como consecuencia de la evolución demográfica y como consecuencia fundamentalmente de la transformación tecnológica. Thank you.
euskal hizkuntza baino gehiago guke epokea daukagu jarrita euskal komunitatean. Edo, euskaraz zaratu nahi duen komunitatean. Zentzu horretan, uste dut, kontentzea, proiektuaren bitartez, landuko hau dugula metodo bat, diskurso bat, eta eduki batzuk proiektzio izango dutena, eta gainera modu partartzaile batean eta komunitario batean landuak izango dutena. Eraz, horrek gero, hainbat erronketan izango dut ere. Aniztasun egoera batetik abiatzea. Aniztasuna maila guztietan gertatzen da, handia da, eta orduan aniztasun horrek erantzun desberdinak ematen ditu, eta hortik harreman gataskatzuak sortzen dira. Orduan gataska horien kudeaketa izango litzateke erronka da. Genuen azen, gaur egingo erronkak identifikatu, eta hasi, pentsatzen, ze bide horretu dugezake, erronka horretatik, erronka horietatik, hasi da. Fora horretan, bukaeran, adostasun batetara ezten ginen, adimen kolektiboari esker, eta konturatzen gara etorkizuna gaurtik hasi. Nous sommes Eusko Ikaskuntza. Ni ere Eusko Ikaskuntza.
erakundeak, eta inzuzen ere, ardatzoiek landu dira Mendurreneko kongresuaren prozesuan. Hiru urte egindako lanaren aurrerapen bat duzue, harreran banatu zuzuen liburu zuria, gaurko saioan ezagutuko dugun 50 orriko lana. Hiru urte hauetan egindako prozesuaren eta erabiltako metodologien azalpena emango dugu jarraian, Beatriz Akizu esutasuntzako proiektu arduradunak. Ez daukagu eta gogotsu, ondezkero beraz Beatriz zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, egun guztioi, aurkezle lanak burutuko dugun ontzat, ohore bat da zuei guztioi, euskal herritarroi, urte hauetan jasotakoa, sortutakoa, garatutakoa, elkartutakoa zuei partekatzea. Ohore bat momentu historiko batean gaudelako. Euskal ikaskuntzak 100 urte betetzen ditu, bere mende horrenaren ospakizunean daude. Baina baita ziklo berri bateri irekia ematen diogulako. Esaten bezala, gaur eskuartean batasuna dagoeneko, euskal lurraldeen liburu zuriaren oinarriak aurkezten ditugu. Euskal lurraldeek 21. mendeari aurre egiteko, munduan kokatzeko, beharko luketen agendak dira jasotzen direnak. Askoren artean partekatutako eszenatoki desiragarriak eta horiei erantzuteko agendak eta bideak eskaintzen dira eskuartean duzuen liburuan. Beste modu batera esan da. Modu parte hartzailean desberdinak elkartuz, nahi dugun eta behar dugun etorkizuna irudikatu dugu. Eta horri heltzeko egin beharreko bidea marraztu. Aurkezten dena ez dago itxita, denon artean osatzen joan behar dugu, bidea eman behar diogu. Hemen zaudeten askok parte hartu duzu dagoeneko bide honetan, zuetariko batzuentzat lehenengo urteta izango da hau, guztiak gonbidatuta zaudete osaketarako bidean eta proposamenei bidea emateko ziklo berrian parte hartzera. Eta noski izan beharra dakat. Eusko ikaskuntzaren motorraren indarra izatera gonbidatzen zituztegu ere. Egin Eusko ikaskuntzaren bazkide. Egin geroa elkarrekin osatzeko eremu kooperatiboaren kide. Bueno, egindako prozesuaren azalpena eta erabiltako metodologia. Zertaz ari gara? Metodologia, meta ordnos logos. Meta, haratago dagoena, etorkizunean burutu beharreko helburua, jomuga, ondoz, bidea, logoz, hitza, kontzeptua, diskurtsoa, pentsamendua, adimena, ideiak. Metodologia beraz, etorkizunean bete beharreko helburuari heltzeko kontzeptuak, pentsamendua, ideiak, adimena garatzeko bidea da. Gurera ekarrita. Mende berriko erronka sakonei aurre egiteko, gure adimen kolektiboa aktibatzen, ideia eta kontzeptu berriak sortzen eta usnartzeko, eta era berean, erabakitzeko dugun gaitasuna indartzen lagunduko duen bidean. Gero elkarrekin eraikitzeko, arakatzen, jabetzen, amesten, diseinatzen, eraikitzen, proposatzen lagundu duen bidea da ireki duguna. Eta beste modu batera ere esango dut. Ekiten eta egiten izatea. Erdigunean Euskal Herriko giza garapen iraunkorra jarri dugu. Lurraldea, lurraldeak eta lurraldean errotutako komunitateak. Gure helburua, gure meta, gure jomuga, euskal lurraldeen kohesioa eta elkarkidetza da. Ulertzen dugulako lurraldea identitatea duen lur eremua den aldetik komunitate baten eguneroko praxi kolektiboa gauzatzen den eremua den aldetik bizitza gauzatzeko espazioa da. Gure ekonomia eta gure ongizatearen eremua da. Auzokideekin harremanetan jartzen gaituena da. Lurraldea bertan gurutzatzen den jendeek egiten duten ura da. Bizi praktiken ekarrekintza da fina. Hau izan da oinarrian jarri duen kontzeptua, gure logosa. Horri erantzuten, Euskal Lurraldeko kohesioa eta elkarkidetza izpide,
bi urte luze aritu gara lanean, nahi dugun etorkizuna eraikitzeko bidean esan. Arroz arlo eta horiek mundutzatuz. Garapen sozioekonomikoa, euskaraz garatu nahi duen komunitatea, gizarte administrazioa eta kohesioa, eta gobernantza demokratikoa. Garbi genuen ere, gure bidean logika bilgarria eta koherentzia aplikatu behar genuela. Metatu eta gurutzaketak bilatu. Ideia desberdinak, disiplina orduk eta mota desberdinak, lurralde narratiba desberdinak, ideologia desberdinak, ezagutza eta esperientzia mota desberdinak. Ideiak kontzeptuak gehitzea izan da gure asmoa. Adostasunak eta desadostasunak. Hoi jasoz, zoru komunaren bila jarrera. Eta garbi ere izan du hasieratik, hausnarketa irekia eta deliberatibo batetik abiatu behar ginela. Eta horretan, herritarrak, eragile sozialak eta gizarte zibila, adituak eta erakundeak auzolanean jarri behar genituela. Hau da gure egitearen izaera, gure izatea, gure onmosa. Herritarrak, eragile sozialak eta gizarte zibila, adituak eta erakundeak auzolanean jartzea. Hemen dakazue, irudikatuta eman ditugun pausuak gure izatea erantzuteko. Garbi genuen hasieratik, orainaren mugak eta aukerak zedarritzetik abiatu behar genuela. Eta etorkizunerako proposamenak eta jendak irudikatzeko bidearen hartu behar genuela. Hor duzu ez da, liburu berdetik abiatuta, diagnosetik, arkitektura propositibo batera heldu behar genuela. Beraz horrekin abiatu ginen, kontzeptu mapa eta diagnostik gure liburu berdea. Horretarako adituak eta adituak bildu genituen mintegi eta foruetan. Gaiak zehaztea, definitzea zen liburua, ideiak metatzea. Fase horretan, diagnosi fase horretan, hogetamar mintegi eta foru burutu genituen. Horrelo pausu bat eman dugu, horretasua. Herritarren mailak, adituek eta erituek, eta eragileek osatutako diagnosi hori herritarrekin partekatu genuen. Osatu egin genuen liburu berdea herritarren begiradarekin, baina ez ginen horrekin konformatzen ere. Herritarrek eskakizun bati erantzun behar zen dute. Zeintzu dira, lehentasunak eta ze galdera proposatzen genituen gure eragileei zuzentzeko. Urrengo pausuak atea, gizarte foroak. Gizarte foroetan jarri ginean estenatokiak irudikatzen. Estenatoki horiek irudikatzeko eragileek herritarrak erantzuten jarri ziren. Eta horrekin, desiratzen genituen estenatokiak identifikatuta, sartu ginean gure kongresu fase izugarri polit eta erakarri horretan. Kongresuan bilatu izan duguna, denon artean irudikatutako estenatoki hori, denon artean marrazutako agenda horiei, adituen begirada jartzea osatzeko. Eta nintxe da kasu honetza, eguneko. Hamazortzigarren kongresuaren izaberekin ere, egite izate horri erantzuten alegindu gara. Han, hor, guri begira dugu sokatxoan jartzen nahi dut arretar. Kongresuaren irudia simbolizatzen du. Kongresu honek bildu duen energiaren sokatzailea da, gauzatu den guztiarekin elikatu da. Gure kongresuaren ibilbidearen lekukoa da. Gaur bere ibilbidearen jomuga heraldu da. Gaur eta bihar hitz egingo dugu. Sokarekin elkartzen gaituen lokarria irudikatzen du. Lotuz, elkartuz, elkarrekin nahi dugun geroa eraikitzeko. Espero dugu ere, sokak, kordak, konplexutasuna txikikordan ulertzen laguntzea. Lagundu ere, lurraldeak lotzen, josten, lurraldetasuna lantzen. Lurraldez lurralde, hiriburu, hiru urteetan landu ditugun gai desberdinen inguruan kongresu saioak gauzatu ditugu. Gure lekukotxoak,
lurralde zurdaldeko ibilbide honetan elkar hartu gaitu. Sokara helduta heldu gara aldetira. Lekukotxoak hitza hartzen du gaur, eta lotu horren emaitza usatuko dugu. Eta bihar, sokan, dantzan elkartuko gara. Lekukoaren hitzak gure egiten, lekuko hartuz etorkizuneko bidei aurre egiteko. Hasieran esan dudan bezala, ibilbidea ez da gaur itxi, baizik eta ziklo berri bateri irekira ematen diogu. Ez naiz gehiago luzatuko. Honena, bizi izan den guztia ikustea. Eskerrik asko. Gizarte moduan eragiten diguten aldaketa garrantzitsuenak ulertzeko munduaren egoerari so egin behar diogu nahita ez. Hau da, munduaren joerak ezagutu gure etorkizuna eraikitzeko. Agertoki horiek ezagutzen laguntzeko, Prospektiker Europako Prospektiba eta Estrategia Institutoko zuzendari nagusia den Ibon Zugasti jauna, gurekin da, nezkero, beraz, beraren dugu. Ni esker, eta egun hon denoi, lehendabizi, zorionak Eusko Ikaskuntzari, egun urte betetzea gatik, bira unero betetzen, egun urte eta zorionak benetan. Eta egun hon denoi, ongietorriak, niri tokatzen zait, zendezagun, Eliza, zoragarri honetan, sermoi txiki bat gotatzea. Baina, sermoi txiki hori ez daitzango jainkoari buruz, baizik eta etorkizunari buruz. Bueno,
eta hasteko esaldi txiki batzuk beti esaten dugu edo Senekak esaten zuen ez dagoela aldeko aizeri nora aldekoan ez dakien hori. Hau garrantzitsua da eta gure mezuaren zati potolo bat da lehen da bizi jakin behar dugu nora joan nahi dugu. Eta hortikan aurrera hausnarketa egingo dugu nola iritsi gaitezen aurrera. Bueno, prozesu luze bat izan da, onera iristeko, baita ere oroimena izan nahi duke orain Jean-Michel Larrasketen zat. Berak zuzendu zuen prozesu hau denbora luzean, urteak izan dira oneraino iritsi gehan arte. Eta prozesu honetan, nolabaiteko zati desberdinak jarraitu ditugu, ez? Alde batetikan aztertu genituen, bueno, ba, nola bait zeintzu ziren nazioarte mailan tendentzia esanguratsuak, ez? Euskal Herriaren zat, eta Euskal Herriaren etorkizunaren zat, zeintzu ziren eszenategi, gerta zitezken eszenategi desberdinak, arlo desberdinetan, eta hortik aurrera zer nolako agenda edo zer nolako proposamenak egin behar genituen eszenategi desiragarrietara edo iristeko, ez? Eta hori argi eta garbi hori egiteko parte hartzearen bidez egin behar dugu hausnarketa hori, ez? Ezin dugu gutxi batzuk egin, prospektibak esaten duen moduan, beti gizarte mailan egin behar dugu hausnarketa hori, etorkizuna denona dalako eta gutxi batzuek ezin dutelako beste inposatu, ez? Bueno, eta gaur neri tokatzen zaitena da, aztertzea nolabait prozesu honetan aztertu ditugun tendentziak, eszenategiak, zer nola ikusten ditugun edo ze kokaleku daukaten nazioarteko egoeran, ez? Edo nazioarteko ikuspegian. Bueno, ni kide naiz Millennium proiektua deritzon think tank, nazioarteko think tank batean, eta think tank honetan egiten duguna da tendentziei, erronkei buruz hausnarketa egin, ez? Eta txosten desberdinak ekoizten ditugu, sortzen ditugu, tendentzia horien inguruan gizateriak prestatu behar duen erantzuna, erantzunari buruz hausnarketa egiteko, ez? Bueno, think tank hau oso parte hartzailea da, 1986 urtean martxan jarri zen, nazioarte mailan, nazio batuetatik sortu zen, eta poliki-poliki bere bidea egin zuen nazio batuen sistematik kanpo, eta gaur egun 60 nodo ditugu mundu mailan, hausnarketa global bat eginez, baino baita ere bertako erronkak eta bertako erronken lotura nolabait aztertuz, ez? Gure hausnarketa hasi baino lehenago pentsa dezagun zein dan nazioarte mailan edo mundu mailan daukagun hausnarketa, ez? Edo zeintzu dira erronka nagusienak, ez? Gai hauetako asko jadanik agendan egunero, ia egunero aipatzen ditugu, baino pentsa Millennium proiektuan 86. Urtean definitu genuen 15 erronka nagusietako agenda global hau, ez? Garai haietan nazio batuek beren agenda bere agenda prestatzen ari ziren, nolabait deitzen zena milenioko helburuak, ez dakit goratzen dezuten garaiura, milenioko helburuek markatzen zituzten helburuak 2015 urtera. Eta agenda hura izan zen mundu mailan izan genuen lehenengo agenda globala, benetako lehenengo agenda globala, ez? Dakizuen moduan ere 2015 urtetik aurrera nazio batuek agenda berri bat adostu dute, eta hori da 2030 urterako agenda berri hori, eta hori deitzen da garapen jasangarrirako helburuak, deitzen dira badakizue hor
30 helburu inguru markatuta daudela. Bueno, hemen egin genuen hausnarketan garrantzizkoa dana da erronka guzti hauek konektatuta daudela. Ez dira independenteak, bata besteari. Erabateko konexioa daukate, eta mundu mailan horrela ulertu behar ditugu. Baina eraberean, eta Eusko Ikaskuntzaren hausnarketarekin lotuta, pentsatu behar dugu, geure erronkak ze kokapen daukate agenda global honetan. Ez? Bueno, eta hemen zerbait pixka bat polemikoa ere esango dut, eta norbaiti agian arraro irutuko zaio, baino Millennium proiektuan daukagun mezu nagusiena da, gizateria eta mundua gaur egun objetiboki esan da, inoiz egon den baino hobeto dagoela. Arazo handiak ditugu mundu mailan, baino gizateria gaur egun iritsi da maila batera inoiz iritsi ez dana, nolabait esateko, ez? Bueno, guk hori aztertzen dugu eta zergatik esaten dugu hori. 15 erronka nagusi hoietatik definitzen dugu 30 adierazle eta urtero monitorizatzen dugu eta aztertzen dugu zer gertatzen ari dan 30 adierazle hoietan. Imaginatzen dezuten moduan batzutan hobetzen ari gera eta beste batzutan okerrago goaz, ez? Baina argi dagoena da gehiago direla hobetzen ari geranak okerrago goazenak baino. Eta zertan gizateria hobetzen ari da, ez? Bueno, ba, pentsatzen baldin badugu adibidez pobrezian, ez? Mundu mailan pobrezian bizi diren pertsonak, bakizue Nazio Batuetan pobrezia neurtzen da 1,25 dolar baino gutxiagokin egunero bizi diren pertsonak, gaur egun 800.000 pertsona inguru bizi dira pobrezian. Eta hori oso larria da, eta hori benetako arazo bat da gure munduan, ez? Baina orain dela 2 hamarkada 1.400.000 pertsona bizi ziren pobrezian, ez? Hau da, arazo larri bat daukagu, baina hobetzeko bidean gaude, ez? Batez ere, argi izango dezuten moduan, zergatik gertatu da hobekuntza hau, mundu mailan pisu handia daukaten bi herrialdeek, Txinak eta Indiak, garapen handi bat izan dute azkeneko hamarkadan, eta horren bidez lortu dugu pobrezian bizi diren pertsonak nolabait asko murriztea. Bueno, baina honek ere suposatzen du paradoxa batzuk aurkitzen ditugula garapen horretan. Adibidez, azkeneko hamarkadan eta azkeneko bi hamarkadetan pobrezia murrizten zen neurri berdinean aberatsa eta pobreen arteko diferentziak gehiago handitu dira. Eta hori, nolabait adituek ez zuten aurrikusten orain dela 2-3 hamarkada, ez? Gertatuko zenik. Norbaitek itxas ezakeen pobrezia murrizten zenean diferentzia murriztu egingo zirela ere. Ba, ez, gertatu dena izan da pobrezia murriztu dela eta desberdintasunak handitu egin direla, ez? Orduan, horrelako paradoxak aztertzen ari gara Millennium proiektua, ez? Hala ere, arlo askotan hobetzen ari gara, batez ere ekonomian eta arlo sozialarekin erlazionatutako erronka nagusietan, baina beste arlo batzutan okerrera goaz. Eta batez ere okerrera goaz ingurumenarekin eta lurraldearekin loturiko erronka nagusietan. Pertsona gehiago bizi gara mundu honetan, eta gauza gehiago kontsumitzen ditugu pertsonek mundu honetan. Horrek, esan nahi du, eragin handiagoa daukagula egunero. Bueno, beste arlo askotan ere, badidez, korruzio arloetan, edo konfliktoetan, edo ezakenguak argitagarri nora oberantzoak oberantzoatzen edo ez, edo okerrerakoaz argitagarri. Baina, hala ere, lehen esaten duen moduan, globalean esan behar dugu gizateria obera dukoa, ez, azkeneko hamarkadetan. Bueno, eta gero tenditzen jarraituz, zer esaten dugu adibidez Nazio Batuak, ez? Nazio Batuak esaten dute tendentzia nagusi asko daudela, nik hartu netan oso garrantzitsua ikusten dutelako eta oso potoloa delako, ez bat, ez Euskal Herria bizilako lurralde batentzat, gero eta biztanlegia gehiago bizi da hirietan, hiriei lotutako ingurumeetan esan dezagun, ez?
Eta hau da, aspaldi da ni, dakakegun tendentzia bat, eta nolabait, etorkizunerako urrengo abakadetarako tendentzietan aurrera jarretuko duen, harita harri aurrera jarretuko duen tendentzia bat. Ez? Badatu zuen lehen aipatu dut, nazio batuk agenda berria markatu dutela. Agenda berri horretan, 2015ko agendarekin konparatuz, alderatuz, aldaketa nagusiak daude, eta aldaketa nagusietako bat hau da ere, hirie, herrie, herri handiek, hiri inguruneek izango duten protagonismoa urrengo hamarkadetan. Eta beste tendentzia batzuk ere aipatuko ditut, ez? Orain dela urte batzuk, azterketa bat egin genuen Europako batzorde, erregioen batzorderako, eta aztertu genituen lareun, Euskal Herria bezalako lareun erregio edo eskualde, eta beraien hausnarketa eta etorkizunerako plangintzak, ez? Eta azterketa guzti horretatik, atera genituen, nolabait, amankomunean zeuden tendentzia indartsuenak. Noski, baliabide naturalak hor daude eta gero eta gehiago gera mundu honetan eta gero eta gehiago kontsumitzen dugun mundu honetan, baliabideekin erronka potolo bat daukagu, aldaketa klimatikoa lehen esaten duen moduan, adibidez guk aztertzen dugu argi eta garbi, eta hori azterketa guztiek esaten dute, CO2-ren isurpenak edo mundu mailako temperatura mailak inoiz baino altuagoa dira gaur egun, eta hori oso argi dago. Eta Euskal Herria bezalako lurralde batean eraginak argiak dira, ez? Eta geure agendan hau txertatzeko beharra ere oso argia ikusten da, ez? Energia arloan izango dugun erronka nagusia, zahartze prozesua edo aldaketa demografikoa herrialde aurreratu guztietan ematen ari da, eta Euskal Herria bezalako eskualdeetan edo herrietan batez ere oso azkarra da. Migrazioa, urban sprawl, edo garapen kaotikoa Europako hiri askotan ikusten ari garen nolabaiteko garapen kaotikoa, zerbitzu publikoen eskaera berriak, herrialde eta eskualde desberdinen artean sortzen ari diren kompetentzia edo leia tendentzia berriak, noski desberdintasunak, hau oso argia da, ez? Bai, lan merkatuan ikusten ari garen eta gizartean orokorrean ikusten ari garen desberdintasunen azpilde hau. Merkatuaren txertatze arazoak, maila desberdineko gobernantza kudeatzeko beharra, badakizu hau batez ere Europa mailan erronka potoloa dela, eta sistema berri bat antolatu beharko dugu nolabait erabakiak hartzeko orduan gobernantza maila desberdinetako eragileak koordinatze beharre honetan. Inteligentzia territoriala bultzatzeko beharra, jardueren errelokalizazioa, gobernantza publikoaren garrantzia, segurtasun publikoa, desertifikazioa eta identitate eta nortasun faktoren garrantzia ere, ez? Zetxa digitala deitzen dana, eta turismo eta aisialdie faktore daukaten garrantzi handia, ez? Bueno, hau da nazioarte mailan aztertzen ari garena, honek hau zer nola txertatzen da Eusko Ikaskuntzan egin dugun hausnarketarekin, ez? Nolabait, hemen ikusiko dugun moduan nahiko ondo txertatzen ari da, ez? Gai antzeko buruz hitz egiten ari gara, ez? Hemen Eusko Ikaskuntzan egin dugun hausnarketan hitz egiten dugu, adibidez, biztanleria dinamikei buruz, ez? Eta biztanleria dinamika hauetan hitz egiten dugu, lehenu aipatu dugun moduan, zahartze prozesuei buruz, gazteek daukaten garrantzia, hau hausnarketa askotan esaten ari gara, urteak pasa ditugu esaten pertsona adinduak eta zaharra direla lehentasuna, eta horrek eraman gaitu nolabait gazteak ere pixka bat aztea. Eta noski Eusko Ikaskuntza izanik ere diasporak edo duen garrantzia, ez nola
euskal herri batek, bueno, ba, kanpoko biztanle eta bertako biztanleen artean lotura hori bultzatu behar du. Eta hemen ditugun erronka nagusienak izango lirateke autonomia, bueno, boteretzea eta sareak bultzatzea. Baita ere transformazio agendak, hemen hitz egiten ari gara lehen tendentzietan aipatu dugun moduan herri txikien daukaten egoera, herri txikiek baita ere Euskal Herrian erronka handia daukate beraien etorkizuna bueno, ba, nola bait ziurra izateko, kultura eta sorkunde hiriak sortzearen beharra, eta bueno, ba, mugan bizi eran lurralde bat izan da, muga ezaindiko koordinazio hori bultzatzeko agenda ere kontutan izan behar dut. Eta azkenik ezagutaren agenda ere, ez? Bueno, ba, nola pasa gaitezke tradizionala den unibertsitate batetik, ba, botere erotzen den unibertsitate batera, eta azken finean erlazioa bultzatzen dituen unibertsitate batera, ez? Nola bai, gaurti, transformazio hori nartza jartzea ezagutza eta hor unibertsitatea duen papera ezinbestekoa da. Bueno, eta guzti honekin, prozesu honetan proposatzen dira estenategiak. Estenategiak dira, badakizu etorkizunean, inoiz ez dagoela etorkizun bakarra. Beti dauzkagu etorkizun ugariak. Eta etorkizun ugari horietan, batetik bestera, okerrenetik, hoberenera, etorkizun desberdinak izan ditzakegu. Orduan, hemen egin dugu hausnarketa bat ikusteko arlo potolo horietako bakoitzean nondik nora joan daitezkeen etorkizun horiek, ez? Eta azken finean agenda ezartzeko bideak dira, ez? Ba, adibidez, autonomia alorrean, ez? Autonomia alorrean sartzen esaten ari ginen, ba, dependentziak autonomiara joateko ze bide ditugu, ez? Eta ze faktore dira ezinbestekoak bide hori egiteko, ez? Ba, norberaren autonomia hori baita ere bultzatzeko, ez? Ba, familiko erlazioak ere bultzatzeko, autoestima hori ere bueno, ba nolabait aukera bat bezala eraldatzeko, bueno, nolabait bakarrik bizitzearen dinamika horiek hautsi eta bera edo ziklo berri batera pasatzeko, ez? Baita ere, ezagutza arloan, ez? Ikasketa arloan, hemen esaten dugu, ikasketa sozialaren deskapitalizaziotik, ikasketa sozialaren kapitalizaziora pasatzea, ez? Eta horrek suposatzen duen bide nagusi hori, ez? Beti ere hitz egiten ari gara, ez denaten ugari egin dituzkela, ez? Baina, guk argi izan behar duguna da, nora joan nahi da. Berrikuntza mailan ere, ez? Enpresetan, gizartean, eguneroko bizitzan ikusten ari gara, ez? Soluzio estandarizatu horiek izateak ez gaitu inora eramaten, ez? Gero eta gehiago, produktu, zerbitzu, soluzio, berritzailean behar ditugu, eta guk egiten duguna nolabait zalantzan jarri eta berritzeko behar hori aurrera eramatea. Gazteak ere lehen esaten nuen, geure gizartean, azkeneko hamarkadetan, garrantzi handia eman diogu, izan behar zuen moduan, pertsona adinduei, baina gazteak pixka bat ahaztu ditugu ere, ez? Eta nola pasa gaitezke horrek eraman gaitu ere prekarizazio estenategi horietara, ez? Nola pasa gaitezke hortikan empoderamendu estenategietara, ez? Non gazteak beren etorkizunaren buru sentitzen diren eta beraien agenda eta beraien etorkizuna Euskal Herrian geratu dezaketen, ez? Migrazioa noski eta hori diasporarekin lotuta, euskaldunak mundu guztian bizi gara, nola sortu dezakegu pertsona bien arteko erlazio hobea, ez? Eta erlazio estuagoa, eta erlazio etengabeko erlazioa, ez? Herri txikiak esaten ari nintzen moduan, herri txikietan esenategi tendentziala okerrera doa. Ez badugu ezer egiten, herri txikiak ez dute etorkizunik izan da. Eta benetan hau ondo pentsatu behar dugu, nola garatu dezakegu euskal, askotan esaten da euskal hiria edo euskal herri zabal honetan herri txikien papera ere nola definitu dezakegu argi eta garbi.
Eta baita ere hiriena, hiriek ze papera daukaten kulturaren eta nortasunaren hiriburu bezala, ez? Azken finean eta kulturaren polo, garapen polo bat diren moduan, ez? Muga, aipatzen genuen ere, muga hor dago, muga izateak oztopo bat suposa dezake, baina muga hori gainditzeko beharra batez ere koordinaziotik dator. Eta hor daukagu aukera oso ona iparaldearekin batez ere nolabaiteko koordinazio hori hobetzeko, errealitateko koordinazio hori hobetzeko, eta benetan herri herri bakar bat bezala funtzionatzeko erronka hauei erantzuteko orduan. Unibertsitatea, lehen aipatu da moduan, Oizko Unibertsitatetik etorkizuneko unibertsitatera bide hori eginez. Eta guzti honekin, azkenean, Eusko Ikaskuntzak nahi duena da, agenda bat proposatu. Ez da Eusko Ikaskuntzaren erantzukizuna erronka guzti hauei ekintza plan bat martxan jartzea, baina bai da Eusko Ikaskuntzaren erantzukizuna think tank bat den moduan ideiak ematea, proposamenak egitea, agenda proposatzea, ez bide hori markatzea. Eta bide horretan, bueno, hiru aldagai nagusi daude, errekuperazio bat egitea, pertsona adinduen ezagutza hori errekuperatzea, hiritar guztien ezagutza hori martxan jartzea ere, herri txikien bizitza baita ere indartzea, eta kanpoan daudenen nortasuna indartzea, nolabait eta gurekin lotura hori egitea. Esperimentatzea ere, nolabait hirien kreatibitate sorkuntza hori bultzatzea, berrikuntza bultzatzea baino modu erantzule batean, nolabait ikastea baino jardunean ikastea, adibidez hor, adibide interesgarriak daude Mondragon Unibertsitatearen kasuan, ez? Nola eredu berri bat uztartu daitekeen eginez ikasita, ez? Edo ikasten eginez, eta nolabait ezagutza dinamika guztiak modu berritzaile batean bultzatuta, ez? Eta azkenik konektatu, ez behar dugu pertsona adinduak modu aktibo, bizitza aktibo batera eramatea, pertsona gazteak aukera arlo batean bultzatzea, muga horiek gainditzea, lehen aipatu ditugun, Euskal Herrian ditugun muga horiek gainditzea, unibertsitatea gizarte, bertako gizartearekin lotzea, eta azken finean, kulturari dagokionez eta lurralde dagokionez diasporaren konexio hori ere egitea. Hau da agenda argi eta garbi, ikuste Eusko Ikaskuntzak egin duen lana eta talde honek egin duen lana oso garrantzitsua izan dela. Instituzioek, gizarteak, eragileek agenda hau bere egin dezakete, eta azkenik bukatuko dut esaten hau dela garrantzitsuena. Herri batek garatu nahi baino badu egin behar duena da etorkizuneko proiektu bat izan. Eta nire galdetzen dutena da Euskal Herrian badaukagu etorkizuneko proiektu bat, oraintxe. Bueno, hemen daukagu aukera oso on bat proiektu hori lanean jartzeko. Ni esker. Eta gehiago zakonduko dugu jarraian. Atzeen aldirarte, jendartzearen atalean jaso diren agertoki eta agendak ezagutuko ditugu. Ondoren, 12 eta 14 ongizate ereduarenak eta bukatzeko lurraldea eta gobernantza atalen emaitzak. Atzeena 12 laurden gutxitan, egingo dugu 12 eta 14 bitartean.
eta denbora ez dugunez soberan asuzetuko diegu datozen izareei dagoeneko ditugula sintesi gaitasuna. Hemen ditugu esan bezala, Julen Zabalo, Josu Amezaga eta Mikel Gizar, eta hitz egiteko prest, Josune Etxani, Zizu Gaskuntzako proiektu aldura duna, berak zuzenduko du atala. Josune, amizuna. Eskerrik asko ane, eskerrik asko bertaratu izaten guztiak, gaur unetiko kongresu saio honetara, eta eskerrik asko hiru urte hauetan, eta bereziki bi hilabete hauetan gurekin egon zaten guztioi. Niri tokatu zait Liburu Zuriaren jendartearen atalaren jokatze sintesia egitea. Gurekin ditugu Julen Zabalo, Josu Amezaga eta Mikel Irizar. Berez, Jone Guri Goltzarri izan behar genuen hemen, gurekin Euskararen atala eta aurkezteko, baina azken momentuko ongi ezagatik ez dago gurekin, baina bueno, streaming bidez jarritzeko aukera izango duenez, agurrak eta misarta bero bat bidaltzen dugu. Gaur egun anistasuna etengabea aipatzen dugu. Anitzak gara norbanako bezala. Giza kapitala anitza da. Eta anitzak gara, adibide moduan, jatorri, klase sozial, sexu, kultura eta hizkuntza gaietan. Gizartea konplexua da. Eta joera desberdin horien kudeaketan funtsezkoak dira hezkuntza eta komunikabideen papera. Liburu Zuriaren jendartearen atal horretan bildu ditugu Gasteizko eta Iruñako saioetan landutako gaiak. Gasteizko saioan euskaraz garatu nahi duen komunitatearen etorkizunaz aritu ginen. Eta Iruñako saioan aldiz aniztasunaren kudeaketaz eta komunikabideen paperaz. Atalon bakoitzean egindako lanaren aurkezpena egingo dute zainditudan lagunak. Beraz, gehiegi luzatu gabe eta denboraz justo gaudel ja pasota gabeela jakinda, Julen Zabalo hori emango diot hitza. Julen Zabalo, Euskal Unibertsitateko Soziologia eta Gizarte Langintzako saileko irakaslea da. Eta aniztasuna eta kohesio bideak egitasmoaren arduradun zientifikoa dugu. Julenek atal horretan egindako ekarpenen berri emango dugu. Egunon, gaur askotan errepikatuko den hitza errepikatuko dut orain, ohore handia dela, hemen egotea, ohore kasu, ohore hau gainera, helburu partekatu eta kolektibo eta positibo batengatik dator, eta ohore hori gainera partekatu nahi dut, nola ez, Beatriz Akizurekin eta Ander Bizanekin, batez ere nirekin egon direlako denbora guztian lan honetan. Gaia aniztasuna, Liburu Zuria, Liburu Zuriaren zirriborroa dago benetako ere zeren dit. Bertan esaten da, aniztasuna ez da gertakari berria, baina gaur egun ezen gabe aipatzen dugu elkar bizitza helburu hartuta modu demokratikoan landu nahi dugunak, desberdinen kontrako erasoak baztertuta. Eta helburu horrekin hasi ginen, abiatu ginen, joan ginen lehenengo Baionara, eta Baionan galdera batzuk, galdera zehatz batzuk plazaratu genituen. Han esaten genuen, zer da aniztasuna? Aukera ala oztopo? Eta esaten genuen, oztopo izan liteke kohesioaren bidetik homogeneitatea urratuko duelakoan. Eta hortik galdera bat ere ateratzen zen, baina berdin-berdinak izan nahi dugu. Eta beste alde batetik, esaten genuen aukera izan daiteke ere, herritarren desberdintasunak jasota gera daitezkelako bazterketarik gabe. Baina hortik ere beste galdera bat plazaratzen genuen, baina inbeste desberdintasunen artean aurkituko ote dugu zek batzen gaituen. Hori dena egon da denpora guztian eta oraindik badago eta egongo da bueltaka, ez? Gure inguruan halako galderei hitz egiteko oso aberatsak direnak, oso politak, oso erakargarriak, baina gero
ondorioetara heltzen garenean, ba benetan sintetizatzeko zailak direnak, ez? Galdera bat planteatu genuen, ze hau dena Euskal Herriko kasura ekarri nahi genuen. Zer da Euskal Herria? Baionan esaten genuen, herri anitza ala anitz herri dira. Eta orduan hortik ateratzen genuen beste bigarren zati bat, ez, Euskal Herriarekin harremanetan, eta esaten genuen, elkarrekin lan egiteko badugu elkarren arteko konfiantza nahikorik, eta beste alde batetik nola landu konfiantza herri kohesionatu eta inklusiboa egiteko, eraikitzeko. Eta hori izan zen hasieran plazaratu genituen galderak, gaiak, esaten dudanez oso orokorrak, eta honek badauka, gai honek badauka bere alde on bat, mundu guztiak daukala iritzi bat, hain zuzen ere bakoitzak iritzi bat baduenez, denen arteko batuketa eta sintesia egitea izango litzateke helburua. Horrela heldu ginen Iruñara. Iruñan espezifikoki lehenengo partean honetaz hitz egin genuen, gonbidatu genituen hiru islari eta laugarren islari bat ere gonbidatu genuen, laugarren islari hori zen entzule guztiak ziren, ez? Islariak izan ziren Salvador Cardús, David Zander eta Txoli Mateos. Salvador Cardúsek ze irakaspen eman ziguten. Salvador Cardúsek batez ere esan zigun bereiztu egin behar dugula, kohesioa hitz egiten dugula, bereiztu egin beharko genukela gizarte kohesioa, kohesio soziala eta nazio kohesioa identitate arloari dagokiona. Herri bat oso kohesionatua izan daiteke sozialki, baina behar bada identitatearen aldetik ez du horrela sentitzen eta abar. David Zanderrek hitz egin zigun Nafarroako kasuan mugatu zen Nafarroako kasura, eta orduan Nafarroan dagoen anistasuna pentsaeraren aldetik, erlijioan, erlijioaren garrantzia eta abar. Eta Txoli Mateosek apur bat Salvador Cardúsi erantzunez gizarte kohesio, nazio kohesioaz nola landu, Txoli Mateosek gauza bat gaineratu zuen. Demokrazia eskenatoki batean nola landu gai hori. Nola alde batetik gizarte kohesioa eta bestetik nazio kohesio hori nola uztartu. Eta halakoetan gertatzen den bezala, ematen du zerbait irakastera datozela eta irakasten dute, baina gauzak ondo egiten direnean, gauzak ondo azaltzen direnean, beste milaka galdera berri sortu ziren. Total, handik irten ginela gauza batzuk, ba, ematen zuen ziurrago genituela, baina irten ginen handik, ba, beste galdera askorekin, ez, kohesioaren inguruan, nolakoa den kohesioa, anistasuna, ia anistasuna balio baden edo dagoen egoera bat kudeatu behar dena eta abar, ez? David Zanderrek azaldu zizkigun, ez dakit zenbat ez ditut gogoratzen orain, hainbat puntu kontuan hartzekoak kohesioaren bidean, ez? Salvador Cardúsek esaten zuen, kohesioa izan daiteke zerbait negatiboa ere, ez? Hau da, kohesio totalitario bat gerta daiteke ere, ez? Orduan hor egon daitezken mugak eta kontuan hartu beharko genituzke. Eta Txoli Mateosek berriro ere horren jarraian edo gauza bat utzi zuen horre airean, ez? Ze punturaino gauden prest bestea onartzeko anistasun hori benetan kudeatu ahal izateko. Eta onarpen termino horretan edo horri lotuta laugarren islaria hasieran esan dudana, hau da, han egon ziren partaide guztiak batu ziren
taldeka eta galdera batzuk plazaratu zituzten, eta haien galderetako bat izan zen onarpena bai, baina nola kudeatzen dugu onarpen hori? Non daude mugak, zenbat onartu behar dut, bestearena, nirea kaltetu gabe. Nola lortzen dugu hori dena batera eramatea. Horiek izan ziren nire ustez, eta beste asko ere, handik agertu ziren ondorioetako batzuk, hori dena lantzen jarraitu dugu, egin diren mintegietan eta abar, eta hortik liburu zurira pasatu gara. Euskal Herria eta kohesia, kohesioa zen gaia, eta hortik liburu zuriaren zirriborro honetan agertzen dira lehenengo partean joera ezkorrak eta joera baikorrak. Joera ezkor gehiago eta baikor gehiago ere egon litezke, esan dudanez bakoitzak bere iritzia izango duelako, baina hemen batzuk sintetizatu ditugu. Eta gero joera horien jarraipen gisa agertoki batzuk plazaratu ditugu. Hiru agertoki agertu dira, irakurriko ditut, ze benetan hirugarrena apur bat gauzagarriagoa edo hobeto ezagutzen dugu edo denok badugu behar bada iritzi osatuago bat, ez? Hirugarrena da hezkuntzaren ekarpena. Esaten du, hezkuntza sistemak inork baino ahalmen handiagoa du herritar arduratsuak sortzeko eta beraz gizarte kohesionatuaren eraikuntzan rol garrantzitsua jokatzeko. Hezkuntzaren bitartez anistasunaren kudeaketa inklusiboa garatzeko aukera dago. Asko esatea da hau dena, hori kudeatzeko badago zer egin, zer pentsatu lehenengo, baina beste bi agertokiak apur bat orokorragoak dira eta gogo eta sakonago bat eskatzen digutenak, eta nire ustez hezkuntzarena bezala aurrera begirako proiektu berriak edo berriei aukera ematen dietenak. Lehenengoa herritartasunaz da. Horrela esan da, ez, mila gauza esan ditzakegu. Eta bigarrena, are komplikatuagoa iruditzen zait, ez? Gizarte kontratu bat edo kontratu sozial berri bat, ez da gutxi esaten ari garena. Zer diogu herritartasunaz? Herritartasunaz diogu herritartasun eredu berri bati forma emateko aukera landu beharko litzatekela. Hau da, gaur egungo gizarteak dituen erronka berriei aurre eginez, herritartasunaren eredu inklusiboago baterantz abiatzeko aukera antzematen da. Tartean, inmigrazioak eta globalizazioak dakartzaten erronka berriak gaindituz. Eta zer diogu kontratu sozial berri horretaz, oso filosofikoa dirudiena? Ezberdinen arteko indarrak biltzeko sinergia eta indar nahikoa ikusi da. Bai eta kohesioaren bidean ager daitezken oztopoak auzolan eta elkarlanean gainditzeko borondatea. Herritartasuna, anistasuna kudeatzeko modu berria izango litzateke, errealitate espropioen onarpena, berdintasuna, gizarte zibilaren antolaketa, nazio sentimentu anistasuna onartzea, halako gai guztiak sartzen zaizkigu hor, eta kontratu soziala, hasieran esaten genuena, konfiantza, Baionan esaten genuen, ez, konfiantza landu beharra. Anistasunaren kudeaketa integratzailea behar da esaten da, liburu zuriaren zirriborroan. Konfiantza birsortzeko sareak ehundu behar ditugu. Herritarren oniritzi aktiboa behar dugu. Inposaketarik gabeko herri proiektu bat lantzea. Proiektu kolektiboa izan dadila, maila simbolikoa eta materiala bil litzakeena. Eta erakunde partekatuak sortzea maila guztietan. Hori dena azaltzen da zirriborro honetan. Normala izango litzateke esatea, hau hemen ezin dela
amaitu, ez? Galdera apur batzuk genituen, milaka galdera ditugu orain, milaka foko desberdin, milaka iritzi desberdin, milaka batu beharreko milaka joera desberdin, ez? Hori dena izango litzateke aurrera begirako helburua. Gauza bat azpimarratuko nukeelako, izandako mintegietan eta kongresuetan. Denok gaudela edo denok egon garela etorkizunera begira. Eta behar bada hori izango da batu gaituen beste elementuetako bat. Euskal Herriaz jarduten dugu eta etorkizuneko Euskal Herriaz jardun dugu denpora guztian. Hor dago gure interesa eta horretan ipini ditugu gure indarrak eta gure gogoetak. Argi izan da onarpena izan behar dela eta izan beharko dela gakoetako bat, desberdintasunak onartzea maila guztietan, eta horrekin batera, eta oso importantea, konfiantzarekin lotuta, aurrera egiteko borondatea. Hori izango litzateke gure helburua ere, aurrera egiteko borondatea badago, eta orduan bidea prestatzea horretarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oraingoan Julen, eskerrik asko Julen. Josu Amezagari emango diogu hitza. Josu Amezagak komunikabideen ikuspegia ekarpena emango digu. Gure komunikabideek gure gizartean, gure gizartearen kohesioan duten garrantzia begibistakoa da eta Josuk emango digu, ba, liburu zurian jasortzen diren agertokien berri. Iesker. Eskerrik asko. Julenek, eta egunon, parkatu. Julenek orea aipatu du hemen egotea, nik oreari gehituko nioke ardura. Ardura oso handia. Nola sintesi batera iritsi, hainbeste jendeek eta hain denbora luzean egindako gogoeta baten inguruan. Ekarpen ugari izan dira, arlo guztietan bezala, komunikazioaren arloan ere. Hemen aipatuko ditudanak, noski, ez dira ekarpen guzti hoien sintesia, denbora beharko dugu, ekarpenak hor ditugu, oroimenean ditugu asko, idatziz beste asko ere bai, eta hau amaiera bat ez denez, hasiera bat baizik, ekarpen horiek lagunduko digute aurrerako bidea zedarritzen. Baina oraingoan bai aipatu nahi nituzke ardatz eta proposamen gutxi batzuk. Ardura hori arintzen ere ez du laguntzen ez espazioak ez denborak. Espazioak eliza batean gaude, eliza eder batean gaude eta elizak impresionatu egiten du. Eta espazioa oinati da, oinatin duela 100 urte egin zenak, zorionez, izan du emaitzik Euskal Herrian, eta denborak ere ez du laguntzen, 100 urte direlako. 100 urte, zenbaki borobila da, eta orain beste urratsa handi bat ematea eskatzen zaigu, derrigortuta gaude, eta orduan esan bezala horrek ardura arintzen ez du bat ere laguntzen, baina saiatuko naiz, ahalik ondoen ekarpentso horiek laburbiltzen. Hiru ideietatik abiatuko naiz, hiru ideia labur. Lehenengo ideia, Euskal Herria ez da komunikazio herria. Komunikabide edatuenak, indartsuenak begiratzen badituzu, horrez duzu apenas Euskal Herria ikusiko. Ikusiko dituzu Euskal Herriaren zati batzuk, ikusiko duzu Espainia, ikusiko duzu Frantzia, ikusiko duzu mundua, baina Euskal Herria gutxi ikusiko duzu. Gaur egun jende gehienak komunikabideetatik jasotzen duen errealitatea ez da Euskal Herriaren errealitatea, beste zerbait da. Hori da lehenengo ideia. Bigarren ideia, nazioa, herria, komunitatea ez da behin lortuta betirako ordetzen duzun titulu bat. Izaera hori, nazio, herri, komunitate izaera galdu egin daiteke, historiak erakutsi digu milaka urtetako herriak urtu egin direla, itzali egin direla. Beraz,
dena delako hori, deitu dezaigun nazio herri komunitate, elikatu beharra dago, egunero elikatu beharra dago, partekatzen ditugun osagaiak partekatzen jarraituz, elkarren berri jasoz, kezkatzen gaituzen gaiak elkarrekin eztabaidatuz eta adostuz, eta abar. Eta hirugarren ideia, jendartea, jendaurrean edo eremu publikoan agertzen dena, baino askoz anitzagoa da. Hau litzateke hirugarren ideia. Gizartea ez da gizonen lanaz soilik osatzen, aberastasuna ez dute enpresek soilik sortzen, jende askok ezin ditu etengabe eskaintzen zaizkigun produktu eta ondasunak erosi, mundua ez da gaztelerara, frantsesera, ingelerara mugatzen, denek ez dute, parkatuko diazue, harinkeria, denek ez dute futbola maite, eta abar. Hau da, jendaurrean agertzen dena, eta jendartea oso gauza ezberdina dira. Hiru ideia hauetatik, Euskal Herria ez da komunikazio herria, nazioa ez da behin lortu eta betirako lortzen duzun tituloa, eta jendartea anitza da, hiru ideia hauetatik, eratortzen da ekarpen nagusiena. Nazio, herri edo komunitate izaten jarraitu nahi badugu, elkarrekin komunikatzeko tresna sendoa behar ditugu. Komunikazio espazio bat behar dugu, plaza erraldoi bat, non Euskal Herritar guztiok elkarren berri izango dugun, elkarrekin arituko garen, eta horrek medio sistema propio bat exigitzen du. Euskal Herri osoko sistema bat, sistema sendoa eta sistema anitza. Gaur egun horretatik gutxi daukagu, eta hori bilatzeko eta hori sendotzeko bidean, etorriko dira orain proposamenak. Proposamenak hiru ardatzen inguruan egituratuta daude. Euskal komunikazio sistema indartzea, Euskara komunikazio sistema horren erdira eramatea, eta espazio digitala baliatzea. Euskal komunikazio sistema indartzeko proposamenak, hemen ere, hiru aipatuko ditut, batetik komunikazio plan estrategiko bat behar dugu. Inori etzaio bururatzen industria edo zientzia egiten duten eragileen esku ustea bere kasa ez. Plan bat diseinatzen da. Plan bat nun ezartzen diren helburu batzuk, baliabide batzuk eta abar, eta epe batzuk, eta horrela diseinatzen da industria plana, horrela diseinatzen da zientzia plana, unibertsitate plana eta hainbat plan. Komunikazio plana ere beharrezkoa daukagu. Sektore guztiak bilduko dituena, publiko, sozial, pribatuak, nazionala, tokikoak, medioak, erabiltzaileak, eta abar. Helburu batzuk ezarriko dituena, ekintzak eta zereginak definituko dituena, eta baliabideak jarriko dituena. Bigarren ekarpen bat, Euskal Informazio Agentzia bat behar dugu. Euskal Herriko berri hemen zein kanpoan emango duena. Irakurtzea importantea da, baina idaztea oso importantea da. Idazten dozunean, zeure historia idazten dozu. Komunikazioarekin da informazioarekin berdin gertatzen da. Informazioa jasotzea eskubidea da, eta importantea. Baina informazioa ematea eskubide eta importantea da eraberean. Eta informazioa emateko, informazioa emango duen agentzia behar dugu Euskal Herrian. Eta hirugarren proposamena Euskal Komunikazio Sistema indartzeko, Euskal Herri osorako telebista bat. Bada garaia, nik uste dut, gaia planteatzeko. Duela 100 urte Euskaltzaindia eta Eusko Ikaskuntza sortu ziren, Oñatin, hementxe bertan, Euskal Herri osorako erakunde izateko bokazioz. Eta horren emaitza hemen dugu, hemen eta gauza askotan ikusten dugu. Gaur egun zergatik ez planteatu komunikabide komunak Euskal Herri osorako. Posiblea eta beharrezkoa da. Lurralde guztian partekatzen ditugun ikuspegi, hizkuntza, kultura, eztabaida, gaiak, kezkak partekatzeko eta zabaltzeko balioko duena. Posiblea da, Alemaniak eta Frantziak batera egin zuten telebista bat, publikoa, arte kanala, zergatik ezin dugu planteatu, ze oztopo dago Euskal Herakundeek onelako medio bat ez sortzeko.
Bigarren proposamen multzoa euskararen ingurutik datoz eta hemen ere beste hiru aipatuko ditut. Batetik sinergiak areagotu beharra dago euskarazko komunikazioaren inguruan. Gure jendartea oso jendarte aktiboa da, biztan da. Gure jendartea izan da neurre handi batean euskararen motore mendetan zehar eta komunikazioaren arloan ere gure jendartea ekimen soziala izan da erakundeen lana osatu duena, garrantzi handikoa. Gaur egun, zorionez, azkenengo boladan, esan dezagun, urratsa handiak eman dira, euskarazko komunikazioaren inguruan biltzen diren agente ezberdinak batera aritzeko eta adostasunetara iristeko eta sinergia horiek areagotzeko, eta hemendik aurrera ere bide horretatik jo beharra dago eta sakondu beharra dago sinergia hori. Bigarren ekarpena, euskaraz gutxi edo batere aritzen ez diren komunikabideak euskarara erakarri beharra dago. Euskarazko komunikazioaren ardura ezin da soilik euskara hutsezko komunikabideen ardura izan. Euskara ezpaita soilik euskaldun osoen ardura. Euskara herri oso honen ardura da eta herri oso honek erantzun behar dio. Beraz, neurriak, politikak, sustapen politika eta arautze politikak beharko dira, oraindik euskaraz gutxi edo batere aritzen ez diren komunikabideak ere euskarara hurbil daitezen. Eta hirugarrenik ezinbestekoa da komunikazio eta hezkuntza politikak uztartzea. Danok ados gaude, eskola sistemak euskarari azkenengo hamarkadetan egin dion ekarpena baloratzean. Baina danok ados gaude hori ez dela nahikoa euskararen bizitasuna eta euskararen etorkizuna bermatzeko. Eta hori nahikoa ez delako komunikazio politikarekin uztartu beharra dago. Komunikazio politika komunikabidek osatu egin behar dute eskolak egiten duen lan handia. Komunikabidek jarraipena eman behar diote eskola sistema usten denean edo eskola ardua amaitzen denean komunikabidek jarraiera eman diote helburu berberari, alegia euskalduntzeari. Azkenik, amaitzeko, espazio digitala baliatu du. Digitalizazioaren aukerak baliatu beharra dago jendearen parte hartzea eztabaida publikoetan da erabaki publikoetan. Hori saltori eman beharra dago. Duela mende bi hiru mende iraultza modernoekin eman zen bezala, asunto sekretuak jendearen asunto izatera pasatu ziren, eta orduan demokrazia gaur egun ezagutzen dugun, demokrazia berria sortu zen, gaur egun beste urrats bat emateko moduan gaude digitalizazioari esker. Eta hori baliatu beharra dago, gizarte demokratikoago eta kohesionatuago bat egin alizateko. Eta horrekin batera digitalizazioaren inguruan kultura digitalizatzen ari da. Eta horrek zeharo aldatu ditu bai ekoizpena eta bai zabalpena ere. Hori baliatu beharra dago kultura guztien esku usteko. Baina guztien esku usteko ez soilik hartzaile gisa baizik eta produktore ekoizle gisa. Eta horretarako politika garatu beharko dira, sarritan merkatuko legeen gehiegikeriek ezartzen dituzten mugak gainditu ahal izateko. Bueno, arin eta labur hauek izan dira aipatu nahi nituen ekarpenak, esan bezala beste asko geratu dira karpetetan jasota eta hemendik aurrera baliagarriak izango dira gure lan egiteko. Eskerrik asko eta ondo izan. Eskerrik asko, Julen, lehen barkatu, nila denboraz gaizki gabiltzala eta urduri. Ez dut esan, Josu, Euskal Herri Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazio eta publizitate saileko zuzendaria dela eta norrikerketa taldeko burua. Barkatu, eta, bueno, aurrera jarraitzeko, azkenik, jendartearen atalean, euskaraz garatu nahi duen komunitatearen atala dugu, bertan EBOS proiektuak emandako emaitza jasotzen da. Proiektu honen ibilbidea desberdina izan da, beste delako metodologi bat aurkeztu dugu. Eta, bueno, gaur hasiera ofiziala emantzaio Euskaraldiari, kohesioaz, anistasunaz, kohesioaz, hezkuntzaren garrantziaz, komunikabideen garrantziaz, euskeraz, plazaratzen ari, mai gainean jartzen ari gara gai hauek, Euskaraldiari ofiziala
mantzaien momentu honetan, guk ere Eusko Ikaskuntzatik ba gure ekarpentsoa EBOS proiektuarek eman duen ibilbidearekin. Mikel Irizar, zei daukagu, Euskalgintzan eragile sutsua eta komunikazio alorretan ere eskarmentu handikoa besteak beste. Zurea da hitza, Mikel. Egunon, jubilatu inkieto bat besterik ez, Mikel Irizar. Egunon, nik ere arduraz eta orez. EBOST deitu denion proiektuari, Euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzen ari ginelako. Emaitza liburuan daukazue, beraz, ez nahi xehetasunetan sartuko, zertzela batzuk emango ditut ibilbideaz eta metodologiaz, eta gero, azpimarra ola, potolo batzuk ginen dituzke. Ibilbidea, bueno, talde eragile bikain bat aritu gara hiru urtez, hiru mintegi egin ditugu baitare, 60-80 adituekin, Euskararen biziberetze prozesua, prozesu kolektiboa da, korala da, eta zorionez, dinamika hortan da on jakinduria ere hemen txertatu dugu. Oroar prozesu guztian empatia handia egonda, seguronik hemen antzematen da, Euskalgintzak badaramala 10 bat urte edo gogoetan eta elkarri begira eta bar eta ohitura sortu dela elkarri begiratzeko eta elkarrekin adosteko helburuak eta hurbiltzeko. Prozesua emankorra izateaz gain gustagarria ere izan da eta horren emaitza Gasteizen kongresu bikain baten burutu genuen. Bertan, bi gauza aipatuko dituzke, gazten presentzia nahi izan genuen bermatu eta gazten ahotsak zirrara sortu zigun danoi. Eta bestetik, bertan partaideen ekarpenak ere jaso genituen eta horiek ere txertatuta daude gaur egungo liburuan. Prozesuan parte hartu duzen guztioi batzuk hemen zaudete, mila esker, benetan. Metodologiari buruz beste apunte txiki bat, gure kasuan erabili genuen, eta hau batzorde zientifikoko buru izan den Iñaki Markori zor diogu, erabili genuen arakatze apreziatiboa, oso izen ponposoa da, baina diagnostiko aiterakoan, hasi ordez, nun daude arazoak eta nolo kopandu daitezken arazoiek, arakatze apreziatiboa egiten duena da, zer egiten dugun ondo, eta ondo egiten dugun hori nola indartu daiteken. Hobekuntza bidea ondo egiten dugunetik hasita. Eta gainera, bueno, fokoa ez genuen hizkuntzan jarri, baizik eta hizkuntza hiztun komunitatean. Hau da, euskeraz bizi, garatu eta munduratu nahi duen komunitatean. Bizi, garatu eta munduratu. Mordom, bilatu genituen, komunitatorek dituen kapitalak edo aktiboak, pentsatuz gaur egun gizartea konplexua dela eta hor ez dagoela ikuspegi bakar bat, baizik eta ikuspegiak daudela, eta hor polizentrismoa eta sinkronizazioa behar direla, ikuspegi ezberdin horiek bateratzeko. Gero jarri ginen agertoki begira, 2040ko referentziarekin, hor ere irudikatu den dituen kapital hauek nun nahi genituzkeen 2040an, etzeuden ikuspegi buru bakarrak, horre de konstelazioak egin dituen, familia, helburu diferenten artean, eta gero, bueno, arkitektura, nola eraman gaur egungo kapitaloiek 2040an nahi ditugun toki horretan. Uste dut ekarpen metodologiko garrantzitsua izan dela eta erabilia daitekeela beste esparru batzutan, beste kontestu batzutan baita. Bueno, horiek esan da, azpimarran nagusiak egiten dituzke prozesuak eman duen ari buruz. Esan bezala, xehetasunak liburuan dituzue. Lehenengo litzateke aldarrikatu dugula euskararen zentraltasuna. Euskara erdigunea jartzen da, gure aktagile grafikoari eskatu genuen, ideia eta sortzea. Euskara erdigunea. Aniztasunetik abiatuta, esaten ari gara, identitate partekatu bat ereki behar dugula, gure ustez identitate partekatu hori ereki behar da euskararen ingurua. Euskararen, euskal kulturaren eta partekatzen ditugun balioen ingurua. Horretarako estrategia integral baten premia daukagu, esparru guztien arteko sinergiak eta baliatzeko, eta ditugu sistema guztiak, bai hezkuntza, kultura, komunikazioa, ekonomia, administrazioa, hori guztiak helburu hortara bideratzeko. Eta honekin batera oso garrantzitsu, ditugun edo aurrera begira izan ditzakegun botere guneak ere, hizkuntza eskubideak bermatzeko funtzioan jarrita. Duela ere urte,
Oñati, euskara segurendik gora larrian euskaltzen, geroztik ere pasaitu momentu larriak, baina berro eta morroteko bizigurritzen kontzuzuratek eman dio egoera hobe bat. Baina egoera hobe horrek oraindik ez dugu ez zer bermatzen, behar dugu bultzada handi bat, eta horretarako ezin bestekoa da euskara erdigunean kokatzen. Beste azpimarra nagusi bat, komunitatea, esan dut bezala, fokoan jarri genuen elementu nagusia. Komunitatea erakutu, hainbat elementu. Bat, hizkuntza da iristeko bide erraza, autobidea esan dut. Hezkuntza sistemak adibidez, hizkuntza gaitasuna bermatu da. Euskarara iristea, euskalduntze prozesuak izan behar du doakoak, izan behar du biziberritua, izan behar du indartsua. Euskarak behar ditu prestigioa, kontzientzia eta araua, hirurak behar ditu. Prestigioaren bitartez, erakargarritasuna izatea, jendea euskarara ekartzeko. Kontzientziaren bitartez, militantzia sortzeko, hau bizia sortzeko. Eta arauaren bidez beharrezkotasuna sortzen. Hirurak behar ditu bakoitza bere tokian eta bere neurrian aplikatu zen, hirurak. Eta aldi berean behar du, komunitatea behar du euskal gintza indartsu bat. Militanteak behar ditu hau bizi asko. Hau ez da hezkuntza hegemonikoetan gertatzen, hezkuntza hegemonikoek indar guztiak dituzte aldean, hezkuntza gutxituetan bai. Hezkuntza gutxituetan behar dute militanteak. Eta zemete eta militante gehiago izan, korduan da handiago izan da, hizkuntza gutxitu baten bizin da. Euskal gintza indartsu da behar da. Gizarteko esparru guztietan eragiteko almena izan da. Beste azpimarra handi bat, hau ere konstante bat izan da prozesuan, lankidetza da. Lankidetza behar da, maila guztietan. Euskararen herria eraikitzeko aukeraz itzegin genuen, eta euskararen herria, izango litzateke, lurraldeen, erakundeen, eragileen eta pertsonen artean eratutako herria. Hitzarmen bidez, sareak gundu, zarremanak, loturak. Aspaldi ez bezala, euskararen lurralde guztietan dauzkagu erakundeak eta dauzkagu euskararen aldeko politika aktiboak. Hoiek guztiak bateratu egin behar ditu. Txoki bakoitzean egingo da komendidan politika, eta egokituko da politika hori bertako ezaugarrietan. Baina behar dugu ikuspegi bateratu bat, eta behar dugu jokabide bateratu bat, norabide berean joateko. Batzuk lehenago, beste batzuk geroago, baina euskararen herria eraiki behar dugu, euskal herria eraikitzarekin batean. Lankidetzak badauka beste bertinte garrantzitsu bat, lankidetza publiko soziala. Gure herriak badu ezaugarri hori, herri ekimen indartsua dago, eta herri ekimen horrek daukan balioa aprobetxatu behar da horako prozesutarako. Ekimena, herri ekimenaren indar hori, erakundeen ahalmenarekin uztartzen da momentuan, sekulako indarra sortzen. Eta hor, baditugu adibideak. Hori, estutu, egonkortu behar da, eta gainera, jokabidea ez da bakarrik gure iraganarekin, gure iraganeko, auzolaneko tradizioarekin bat egiten duen zerbait, ezik eta etorkizuneko paradigma bezala definitzen ari den gobernantza kolaboratiboa ere, bete-betean sartzen da gobernantza kolaboratiboa. Beraz, jatorra da lankidetza publiko soziala, baina aldi berean oso modernoa aurrera begira. Zorionez, hemen ere uste dut urratsak agerian daudela, urratsak batzuk egiten ari dira, eta gehiago zuke egitezke, ia kapazaren bidea bindartzen. Eta azkenik aipatu behar dut, garatu beharreko arkitektura. Esan dugu, gaur egun egoeratik agertuki berrietara iragateko, aipatu dira gauza batzuk, bat plangintzaren garrantzia, adibidetxo bat jarriko dizuet, Gales eta Euskal Herria duela 50 bat urte antzeko egoerak zeuden hizkuntzari buruz, 5.000 inguru hiztunekin, 50 urte geroago, gu ari gara hurbiltzen milioi hiztunera, eta Gales, oraindela 50 urteko egoeran dago, asko zenbitik hartu zen.
Baina, galdez tabak, guri begiratu dute, zer egin duzu ondo tabak, baina aldi berean dintute, bueno, zuzendu ditzagun, iraganeko okerrak eta 2050-erako, jarri dezagun helburu bezala, milio bat izkun dezagun. Eta ari dira, plangintza bat egiten, 2050-erako helburu hori lortzen. Gurean ez ditu bolakoa egiten, baina behar dut, plangintzare garrantzia asko azpun marratu da gure prozesua. Komunikabideen sistemaren premia ere bai, duzu aipatu du eta gurean ere asko aipatu da hontaz. Behar ditugu euskarazko komunikabideak indartuta, sendotuta eta komunikazio sistema osoaren erdigunea jarriko daiteke. Eta hortik beste guztian eragiten. Behar dugu soziolinguistikari buruzko ezagutza eta ikerketa behar ditugu asko. Behar dugu soziolinguistika behar dugu gure hizkuntzak aldatzeko indarra izateko. Euskara aldi aipatu da, gero ere aipatu dugu. Baina, soziolinguistika behar dugu hortarako, hiztuna alduntzeko, behar dugu soziolinguistika hizkuntza politikak ondo bideratzeko, behar dugu soziolinguistika ikerketak gure plangintzak eta ondo bideratzeko. Hortatik behar dugu soziolinguistikaren premia handia dugu eta behar dugu duke, erakunde bat hori sistematikoki kudeatuko duena Euskal Herri osorako. Aipatu denean baita ere, liburutegi nazionala edo funtzioari beteko duen erakunde batena. Gure ondarea, gure sortzen dugun informazio guztiak, sortzen dugun eduki guztiak, sistematikoki kudeatu, biltegiratu eta herritarren eskura jartzea. Oso garrantzitsua da euskararentzat, adibidez, interneteko bilatzaileetan euskarazko edukiak lehenengo ditutza, aurretik ditutza, eta hortarago lan asko da. Eta horrek eskatzen du, eta azken kontua arkitektura diguruz, gauza gehiago ere badu du, enpamena, estrategia digital da, estrategia digital garri bat. Nola jokatu behar lan, zortzigarren handu mertxundik, zortzigarren provintza dituzun horrek. Hor, aukera asko dutkago, vitalidade handia dutka Euskal Komunitate Virtualak, aipatu da, Wikipedia eta nahika garela, beste dimensio errealean irudien garrenak izan daitezken izan daitezken zarendan, beraz, badokago hor, estrategia digital sendo bat eraikitzeko premia. Bueno, horiek, hola, zertzela handiak. Amaitzeko nik esan dute, eta prozesuan argi samar ikusi da, euskararen inguruan itxaropena nabaria. Aze askoren artean itxaropena nabaria. Azken urteotan bide politika, polita egin dugula. Eta gaur esan euskaraldea izan daiteke horren adibide garbia. Euskara paradigma gauzak egiteko molde berriaren adierazle garbia bada. Lankidetza ere eredu garri bat ere ekin hor, parez pareko gobernantza kolaboratibo bat egin da. Eta horri esker, euskararen herri osoan 100.000 pertsona abiatu dira hizkuntzatura galdatzen bat egin. Ni seguru nago, badagoela ekimen honi denboran guztiko borondatea, badagoela euskararen bizigarritze prozesua azkartzeko aukera garbi bat, badagoela baita ere, esan duke, esparru politikoan, eta hau atzoko kontua da, Eusko Legebiltzarrean lege bat abiatu da, oraindik ez da lege proiektu bat abiatu da, dinamika hori, hemen esandako gauzak desente jasotzen dituena, hizkuntza eskubide buruz eta bat. Badaude elementuak itxaropenerako, eta helburua litzateke nagusiki euskeraz, edo defektuz euskeraz, funtzionatuko den Euskal Herri bat eraikitzea. Nik uste dut, hasitako bideontatik, gurtu dezakegula. Hala behar, eskarri. Eskerrik asko, Mikel. Zaiko tarteari helduko diogu jarraian, Bilboko saioko ondorioetan murgiltzeko. Horretarako, Esu eta Hezkuntzako proiektu arduradunaren Arrate Arini emango diot hitza, bertan dago ikusten duzuenez eta berarekin batera Joseba Zalakain, Ane Bustindui eta Tomas Arreta. Arrate, nahi duzuean. Agarrion. Lehen entzun da, horrea, ardura, eta nik hori entzun dudanean etorreza eran agurura izan da ilusioa. Ilusioa sentitu dugu eta ikusi dugu prozesu guztiontan. Bueno, saio honetan, ongizate eredua, bizitza zaindu, aberasta sortu eta banatu, izen burupean, liburu zurian jasotako kapituloa aurkeztuko. Izen buruan dioen bezala, gure lanaren helburua ongizate ereduan egon da.
Garapen sozioekonomikoaren helburua hori delako. Eta ekonomia, enpresa, enplegua, lana, helburu hori lortzeko bitarteko ezinbesteko. Eta horrela, bizitza, pertsonena, planetarena, lehentasun nagusia, eta aberastasuna sortzea eta banatzea, hauek ere bitarteko ezinbestekoak. Bueno, kapitulu hau, hiru ataletan banatu dugu. Lehenengoan Joseba Zalakainek aurkeztuko digu, ongizate ereduaren inguruan. Bigarrena, belaunaldi arteko solidaritatea edo elkarkidetza, deitu diogu. Eta hirugarrena, enpresa ereduak eta lan harremanak. Hiru gai hauen inguruan, diagnosi amankomuna identifikatu dugu. Horiek labur-labur azalduko dizkizuet nik, eta ondoren hizlari bakoitzari emango diot hitza. Bueno, gure diagnosian, nabarmenditu ditugu batetik joerak eta tendentziak, eta bestetik gure indarguneak edo kapitalak ere esan genezake. Eta baikorrak izateko hasiko gea indargunekin. Indargunen inguruan identifikatu dugu, bat, gure ekonomiak, gure enpresak, gure jendeak, ekiteko eta eraldatzeko gaitasuna erakutsi dute, eta dute eta izango dute. Bi, helburu ekonomiko hutsa ez duten hainbat enpresa eredu eta bokazio sozialeko proiektu aurrera eramateko gai izan gara. Hiru, lanbide heziketa sistema aurreratu bat dugu. Eta adostasun maila oso altua dago agenten aldetik, bizitza osoan zeharreko prestakuntza eta formakuntzaren garrantziari buruz. Lau, produkzio egitura sendo eta enpresa kultura sendoa eta egin beharreko eraldaketei aurre egiteko almena duena daukagu. Bost, herritarrak babes zabala eskaintzen diote ongizate ereduari. Orokorrean hiritarrak ez dute atzera egin nahi eskubide sozialetan. Sei, Euskadi zein Nafarroan dugun zerga politika propioak baliabideak eskuratu eta banatzeko eta politika propioa garatzeko aukera ematen dute. Naiz eta zerga autonomia eta burujabetza mailan erabatekoak ez diren. Zazpi, Euskal Lurraldeetan gizarte eskubideen esparrua nahiko garatuta dago legeen aldetik. Hau indargune bat izanik, prozesuan azpimarratu dena da pertsonen eskubideen aitortza teorikotik egiazko aitortzara jauzi bat egin beharra dagoela oraindik. Bestetik, gaitasun teknikoa eta berritzeko almena gizarte zerbitzuen esparruan. Eta azkenik, gizarte aktibo mobilizatu eta konprometitua dugu. Kapital soziala, gizarte ekonomia, hirugarren sektorea, eta arlo pribatu eta publikoaren arteko lankidetza maila azpimarratzekoak dira. Bueno, bestetik, liburu zurian, joera eta tendentzia batzuk azpimarratu ditugu kezka eragiten dutenak eta aurre egin beharrekoak. Batzuk Imanol Zugastik ere aipatu dituenak. Lehenengoa, digitalizazioa eta robotizazioa. Eta zer eragina edukiko duen honek lan merkatuan. Ez dago garbi, zenbat enplegu galduko diren tendentzia honen ondorioz. Baina bai dago garbi, aldiz, lan merkatua polarizatzen ari zaigula eta prekarizatzen ari zaigula, eta desorekak egongo direla. Desorekak batetik kuantitatiboak, biztanleria aktiboa txikitzen ari zaigu. Eta bestetik, kualitatiboak. Langileen kualifikazio eskaintza eta lan eskatzaileek behar dutenaren arteko desoreka. Prekariatuaren agarpena daukagu. Enplegu bat eukiarren pobreak diren langileak. Desparekotasuna handitzen ari da eta mugikortasun sozialerako arazoak. Lehen ere aipatu da, desberdintasuna handitzen ari da pobreak geroz eta pobreagoa direlako. Eta arazo handia dituzte egoera horietatik irtetzeko eta nagusiki kolektibo batzuei eragiten die egoera horrek. Eta gai demografikoak ere kezkagarriak. Bereziki kezkagarria jaiotza tasa baxua, hainbat arrazoi tarteko, bai kulturalak, baina neurri handi batean familia politika nahikoak ez direlako, eta baita gizonere erantzunkidetasun faltagatik zaintza lanetan. Gazteen prekarizazio arriskua, eta horri lotuta nolabaiteko etorkizuneko deskapitalizazio batetaz hitz egiten da. Zahartzeari lotuta zaintzaren krisi bat ere bizitzen ari gara, eta aipatu dena gaur anistasunaren auzia ere.
Ongizate estatuak diseinatuak izan dira gaur egun baino askoz homogeneagoak ziren gizarteetan jarduteko. Eta egungoa askoz anitzagoa da. Bueno, diagnostiko elementu hauek esan da, hasiko gara ongizate ereduaz, aurkezle izango dugu Joseba Zalakain, bera da SIS dokumentazio zentroko zuzendaria, ikerketa eta txosten asko burutu ditu inklusioaz, pobreziaz, errenta bermatzeko sistemetaz eta bar. Eta bueno, baina nagusiki Eusko Ikaskuntzan talde teknikoan landalan aritu da eta ongizatearen inguruan aholkulari eta gidari nagusia izan da. Zurea da hitza, Joseba. Ba, eskerrik asko, egun on guztioi, egia da erantzunkizuna eta gorea dela zuen aurrean eta marko honetan hitz egin ahal izatea. Eta hasi baino lehen bai eskertu nahi nukela Eusko Ikaskuntzak gai honi, bereziki ongizatearen gaiari, berdintasunaren gaiari eta inklusioaren gaiari prozesu guzti honetan eman dion garrantziaz. Eta azpimarkatu nahiko nuke ere, nolako askatasun ideologikoarekin eta nolako erosotasunarekin ibili garen gai hauei buruzko debatean. Eta nik eskatu bezala saiatuko naiz labur-labur agertzen nolako proposamenak edo nolako aurrera bideak ikusten ditugun ongizatea Arratek aipatu duen bizitza zaindu aberastasuna sortu eta banatu nolako proposamenak edo nolako aurrerapen ildoak aurre ikusten ditugu helburu horiek lortzeko. Eta aipatuko nukeen lehen bi proposamenak behintzat nahiko orokorrak dira, nahiko zabalak, baina nik ustet bi ikuspegi horiek argi eduki behar ditugula. Alde batetik planteatzen dugu liburu berdea idatzi zenean planteatzen zen Euskal Herriak, Euskal Lurraldeek globalizazioaren garaio honetan nolabaiteko proiektu amankomun bat beharko zutela, globalizazioaren mundu honetan ez suntsitzeko, ez desagertzeko. Eta guk planteatzen dugun lehenengo proposamena proiektu amankomun hori Euskal Herriari eta batez ere Euskal Gizarteari nortasun bat eta proiektu amankomun bat eman dakioken helburua bereziki berdintasuna bermatzea, ongizatea, bizitza kalitatea eta hiritar guztien inklusioa bermatzea, beste herri txiki askok egin duten bezala, Eskoziak edo Quebecek edo iparraldeko Finlandiak iparraldeko herrialdeek egin duten moduan, gure nortasunaren edo gure kohesio edo artikulazio behar edo nahi horren elementu edo bide etako bat behintzat ongizatearen, inklusioaren eta berdintasunaren bilakaera izatea. Eta bigarren proposamen orokorra, eta ja hasiko naiz proposamen pixka bat konkretoagoak agertzen, gure ongizate eta gure gizarte babes sistema guztia berrikustearen beharra. Nik ustet denok eta behintzat gai hauetan aztertzen ibiltzen garen guztiok nahiko argi daukagu Euskal Herrian, eta ez bakarrik Euskal Herrian, Europa osoan seguru aski, baina batez ere Euskal Herrian daukagun ongizate eredua, gizarte babes sistema beste garai baterako prestatuta zegoela. Eta urte bat jartzearen, 1978, orain dela 50 urte, urteko gizarte batentzako prestatuta zegoela. Non familia harremanak, familia egiturak, lan harremanak, enpresa egiturak, demografia, esparru harreman internazionalak, elementu guztiak oso ezberdinak ziren gaur egun ezagutzen dugun gizartearekin. Gizarte hartarako, orain dela 50 urteko gizartearentzako, ongizate sistema hura eta gizarte babes sistema hura funtzionala zen. Baina gaur egun ez gera gizarte horretan bizi, gauza asko aldatu dira, eta nahitaezkoa da ongizate sistema berrikustea, berpentsatzea. Eta hor bi aukera dauzkagu. Konserbadoreak izatea eta saiatzea lehen eduki genuena eta garai batean funtzionala zena nolabait mantentzen saiatzea, eta beste aukera da aurrera begiratzea eta ikustea
beste eredu hartako elementu positiboak mantenduz, baina nola garen gai beste ongizate eredu bat sortzeko. Eta nola sortu daiteke ongizate eredu berri hori edo nola egokitu dezakegun ongizate eredu berri bat gaur eguneko behar, gizarte behar eta gaur eguneko arrisku berri hoiei. Ba, hor alde batetik liburu txurian plazaratzen ditugun proposamenetatik bi ikus puntu edo bi ikus molde indarrean jartzean gure ongizate sisteman. Bat, inbertsio soziala deitzen dioguna, eta batez ere inbertsio sozialaren ikuspuntua edo lema da prestatzea, erreparatzea baino gehiago. Gaur egun daukagun ongizate sistema batez ere erreparazioa dauka helburu, gauzak eta arazoak eta gaitzak etorri direnean nolabaiteko erantzun bat eman, baina prest egon barko ginateke edo gai izan barko ginateke beste ongizate eredu bat sortzeko prebentzioa eta arazoak sortu baino lehen aurre egiteko gai izango dena. Horrek esan nahi du, haurtzaroan, familietan, gazteetan gehiago inbertitu behar dela, gure ongizate sistemak gehiago begiratu behar diela aurrei eta familiei eta gaztei atzean utzi gabe edo ahaztu gabe zahartzaroak eta aldaketa demografikoak zahartzaroarekin daukaten zerikusia. Eta beste alde batetik baita ere, inbertsio sozial horrekin batera saiatu beharko ginateke bultzatzen ez bakarrik birbanaketa, erderaz redistribuzion deitzen dioguna, ez bakarrik birbanaketa bere biziko garrantzia eukitzen jarraituko du, baina baita ere teorikoek eta adituek aurre banaketa deitzen diotena. Hau da, gizarteak, lan merkatuak eta gizarteak berak nolako tresnak jarri ditzaken martxan ezberdintasunak errotik ekiditzeko. Eta hor tresna asko dauzkagu eta segurazko behar bezala landu ez ditugun tresnak. Hor hezkuntza sistema daukagu eta egia da liburu txuri honen egituraketan ez diogula agian beharaina interes jarri hezkuntzaren sistemari, baina ezberdintasunen eta inklusioen ildotik begiratuta Euskal Herrik lurraldetako hezkuntza sistemak errotik aldatu behar dira, batez ere atzean gelditu ez daitezen desabantaila sozioedukatiboan bizi diren hainbeste eta hainbeste aur. Hor, nolabaiteko aldaketa bat egin behar baldin bada, izan beharko da aur, ume eta neska guztiei aukera berdintasuna bermatzeko eskolan hasten direnetik. Baina badaude beste birbanak eta tresna oso importanteak, etxe bizitzaren salneurrari dagokionez, soldatei mailari dagokionez, gero Tomasek itzemingo digun, lan negoziaketei dagokionez. Orduan, inbertsio soziala eta birbanaketa sekulako garrantzia eduki dezaketen enfoke edo ikuspegi berriak dira. Eta beharko genuke ere, egia da, bai Nafarroan, bai Euskadiko Elkargo Autonoman eta baita ere iparraldean ere, badaukagula errentak bermatzeko sistema oso indartsu eta oso heldu bat. Baina sistema hori oraindik ere konsolidatu egin beharko dugu, indartu. Eta indartu horrelako sistema bat indartzeak seguru asko esan daiko du lortu behar degula sistema malguago, sistema azkarrago eta sistema arinago bat sortzea. Sistema bat nondik non erresagoa izan daiteken sartzea eta nondik erresagoa izan beharko luken ateratzea. Zeren Arratek aipatu dituen aldaketa kontutan hartuta, gero eta jende gehiago dago, gero eta jende gehiago egongo da, lanetatik atera eta sartzen ibiliko dena. Lanetatik, lan txarretatik ateratzen eta lan txarretatik sartzen etengabe bere bizitza guztian. Pertsona horiek, adin guztiko pertsona horiek, beharko dute sistema bat arinagoa, automatikoagoa, normalizatuagoa eta seguru asko baldintza gutxiago, jendeari baldintza gutxiago eta oztopo gutxiago jarriko dizkioten sistema bat. Zer behar dugu ere, kalitatezko enplegua sortzeko, modu berriak landu, pentsatzen baldin badugu behintzat, enplegua dela gizarte eskubideak eta gizarte inklusioa babesten duen, oraindik enplegua dela bi helburu horiek babesten dituen bidea. Eta hortarako
bide asko daude, Tomasek gero zabalduko du reflexio hau, baina nik bi zentzutan egingo nuke aipamena. Alde batetik, gizarte zerbitzuan enplegua sortzea bere biziko garrantzia dauka. Egia da, beste iparraldeko Europa, iparraldeko herrialdeetan, gizarte zerbitzuetan enplegu gehiago sortzen dela, horrek zaintzak erraztu egiten dituela, horrek emakumeen laneratzea erraztu egiten dituela, eta horrek egin duela herri horietan ongizate sistemen bere biziko aurreraka da. Eta egia da ere, baditugula, ez bakarrik gizarte zerbitzuetan, baizik eta lanaren sorketan, lan publikoa, lanaren banaketa, jardunaldiaren murrizketa, gizarte ekonomia, horrelako lan kalitatezko lan ereduak eta kalitatezko lan sistemak indartzeko aukera eta bidea oraindikan badaukagula. Y voy a hacer referencia a las tres últimas propuestas que planteamos en este ámbito en castellano. Creo que es imprescindible también repensar la fiscalidad. Repensar la fiscalidad porque los servicios sociales y las políticas de bienestar social se financian fundamentalmente mediante impuestos. Y es verdad que los territorios, por lo menos de Hegoalde, tanto en Navarra como en la Comunidad del País Vasco, tenemos y hemos tenido tradicionalmente una presión fiscal baja. Incluso los países que han tenido una presión fiscal más alta, como puede ser el Estado francés, tienen hoy problemas muy importantes para recaudar el dinero y los ingresos que se necesita para mantener un modelo potente de bienestar social. Si no somos capaces de repensar la fiscalidad y también equilibrando todos los impactos que la fiscalidad puede tener, es imposible tener un modelo de protección social amplio. Y ahí hay algunas propuestas concretas. Se ha planteado, y muchos países como Francia y como Alemania, por ejemplo, han planteado cotizaciones específicas, impuestos específicos para financiar la atención a la dependencia y la atención al envejecimiento. Se ha hablado también de la importancia del impuesto de sucesiones a la hora de evitar la transmisión intergeneracional de la pobreza, la transmisión intergeneracional de las desigualdades y la posibilidad de dedicar los recursos que se generan mediante el impuesto de sucesiones y donaciones, por ejemplo, al gasto en dependencia. Creo que es también y es fundamental repensar la ordenación territorial y la estructuración competencial no solo de los servicios sociales, del conjunto de las políticas públicas, pero muy especialmente de los servicios sociales. Y en esa reconfiguración territorial y competencial habría que pensar, por una parte, en impulsar el papel de las ciudades, impulsar el papel de las comarcas, que es donde se materializa la vida y las relaciones de las personas y no tanto las estructuras competenciales y territoriales que tenemos en la actualidad, manteniendo al mismo tiempo el liderazgo y las herramientas comunes de coordinación en el ámbito de los servicios sociales, tales como pues, el órgano de coordinación interinstitucional, los sistemas de información, la alta inspección, etcétera, etcétera. Pero desde luego va a ser necesario que los servicios sociales y el conjunto de las políticas sociales se organicen, se ordenen y se articulen desde las comarcas y desde las ciudades y no necesariamente desde los modelos competenciales que tenemos en la actualidad. Y por terminar, y creo que este proceso de reflexión de Eusko Ikaskuntza ha sido un buen ejemplo de qué cosas se podrían hacer en el ámbito de las políticas sociales y más específicamente de los servicios sociales, es fundamental desarrollar herramientas de gestión del conocimiento, de investigación, de planificación, de prospección, de evaluación, de innovación, mucho más potentes de las que tenemos en la actualidad, porque vemos que hay otros ámbitos de los servicios públicos y las políticas sociales que tienen verdaderos instrumentos potentes para la innovación, para la gestión del conocimiento y que los servicios sociales necesitamos más recursos, necesitamos ordenaciones diferentes, pero sobre todo lo que necesitamos es construir un marco más útil y más fructífero de conocimiento. Eta besterik gabe, hauzan kontatzeko genuena. Eskerrik asko. Bai. Mila esker, Joseba. Eta, bueno, urrengo atala belaunardi arteko solidaridadea deitu diogu. Eta, bueno, jakin dezazuen liburu zurian izenburu luzexeagoa eman diogu, pertsonen autonomia, bizitzaren zaintza eta belaunaldi txandakatzea. Liburu zuria jarraitzen ari zaren ontzat. Eta hau aurkezteko Ane Bustindui daukagu, LKS-eko aholkularia
eta etorkizuna irudikatuz lantaldeko kide izan da, eta zartzearen inguruan eta hainbat foro zuzentzen eta laguntzen ibili dena. Mila eskerane. Eguardion, eskerrik asko, bueno, privilegio nola ez esan, da ez, egun urte urren honetan ba, parte aktibo izatea aukera emateagaitik. Eta arrateren arira gustatuko litzaidake Jean Michel Arrasket honea ekartzea, zeren ni azalduko dizuen dan edukia liburu berdea berak diseinatutako prozeso luze batean orteterdiko prozesua ibilitakoa gea, eta Koro Muroren laguntzagatik azken finean atalao elikatu dugu, ez? Orduan Jean Michel nahi nun gure gana ekartzea oroimenez. Hori esan da, landu genuen atala, orain deitu dugu norberaren autonomia, bizitzaren zaintza eta belaunaldien txandakatzea. Bururatu zitzaionean Jean Micheleri egin beharreko bere proiektuan, ez, gure etorkizuna, gure herria, kezka nagusiena zan gure herria txikia izan da daukagun aberastasun handiena pertsona gerala, ez? Ez gea balio naturaletako herri aberats bat eta aberastasun gehiena pertsonengan genukagula. Eta claro, nola ez sartu bizigaren momentu honetan edo garai hauetan prozeso edo fenomeno zahartzaroaren fenomenoa, ez? Da harrapatu gaitu edo jartzen gaitu eszenatoki berri batean eta hainbat aldaketa sortu behar ditugunak. Orduan, horren arira, Jean Michelekin batera, ardatz kontzeptu erabili dugun urteterdiko prozesu hortan izan zen, zaharkitze aktibo izeneko hortan, ez? Eta hortikan nolabait liburu berde honetan sartu ditugun edukiak eta proposamenak. Neri tokatzen zaidan aurkestea, azken finean, sei puntu proposatuko dizuegu, hoietatik bost dira espezifikoak edo atalezkoak eta azkenengoa da nolabait zeharkakoa gai hauen aurre egiteko egoera honetan, ez? Lehenengoa hori komentatu duguna edo esan duguna norberaren autonomia. Zer nahi genuen hortan planteatzea? Zahartzaro prozesu honetan, denok dakigun bezala, urteak pasa ahala bizi itxaropena luzatzen ari da, eta aditu guztiak esaten digute luzatzen jarraituko dugu, baina nolabait ardura da bizitza luzaro horren garaiak nola dira, ez? Osasun aldetik menpekotasun azpian egongo gea edo modu osasuntsu batean biziko gea. Zentzu hortan, konzeptu norberaren autonomia indarra handia hartzen du eta nolabait nola gure gizartea eta gure baliabideak, gure hiriak, gure bakoitzaren bizipenak nola antolatu norberaren autonomia hori alden luzatzen edo ahonden neurrian luzeago izatea, ez? Aditu guztiak ari dira momentu honetan lantzen bizitzaren luzaera hortan nolabait bizikalitatea ere irabaztea eta ez ibiltzea edo ez lortzea azkenengo urteak menpekotasun baten ahondiaren azpian egotea. Hortarako foroetan landu genuen asko ze garrantzia dituen osasun fisikoa baina osasun psikologikoa eta emozionala. Eta hortarako, norberaren autonomia eta bakoitzaren, norberaren buruarekiko eta bizitzarekiko daukan jarrerak indarra handia hartzen dituzte. Eta hortan, bizitza komunitarioa eta erlazioak dituen garrantzia handia. Hortarako, planteatzen genuen, gizartearen autonomiazkoa eta autoestimua daukan indarra eta garrantzia batez ere bakardadea ekiditeko.
Hor foroetan landu genituenian arazoak edo kezkak pertsonan adinetakoen pertsonan nagusienetako artean asko eta askotan aipatzen zeniguten ziguten parkatu bakardadearen batez ere bilatuta ez denean edo nahita ez denean, ez? Eta hori agertzen zan nolabait oztopo handi bat ba norberaren autonomia hori modu osasuntsu batean bizitzea laiteko. Horregaitik, bueno, ba, proposamen bezala, liburu berde honetan planteatzen duguna da, ba, komunitate zerbitzuak eta etxe-etxeko arreta zerbitzuak hobetzea eta modu berri batean eskaintzea. Bestetik, badakigu aurrepauso handiak ematen ari dira, bai autonomia erkidegoan, bai Nafarro aldean, eta bueno, iparraldean igual beste egoera batean daude, baina baita eta da gizarte eta osasun zerbitzuen integrazio hobea landu beharrekoa. Asko hitz egiten ari da azkenengo denboraldi hauetan, baina oraindik kostatzen zaigu daukagun sakabanaketa kompetentzien sakabanaketarekin. Urrengo proposamena norberaren autonomia indartzeko hitz egiten genuen voluntariotza sustatzea gizarte jarduera emankor modu batean. Eta nolabait hor belaunaldien arteko hartu emana edo belaunaldien txandaketza, parkatu txandakatzea etxertatzen genuen. Bestetik, komentatu dizuen hasieran Jan Michelen zeukan ideia nagusia adineko pertsonan kide aktiboa bizitza gizarte honetan parte izatea. Hori eta ikusten ari gea gero eta gehiago lantzen ari dela, gero eta elkarte gehiago oso aktiboak daudenak, baina bueno, hortan ere ikusten genuen oraindik eta batez ere adineko jendearekin lan egin genuenean, ba oraindik lan handia edo bide luzea jorratzeko dago inguru horretan. Eta horregaitik liburu berdean aldarrikatzen da ba nolabait adineko pertsonak bakide aktiboak moduan inplikatzea. Azkenengo puntu honetan izan zen zahartzaroaren gizarte irudia. Hori ere aldatzen ari da, baina oraindik planteatzen genuen edo planteatzen zen ba, nolabait bilbide luzea dagoela oraindik erori gabe beste aldean, ez? Hori ere kontutan izan genuen ez pasatzea ba, nagusien edo pertsona dinduen irudi ba bueno ez eskorra beste aldera dana gazteak izan behar direla baizik zahartzaroa ere bizi behar da behar den moduan, ez pasatzea orain dena gazteak izan behar gera denbora guztian, baina irudi hori bakoitzaren tokatzen zaion mantentzea. Beste proposamena inguru honetan esparru honetan eta da baita zer ikusi dauka belaunaldi txandakatzearekin eta da pertsona adintzuenek ba metatutako esperientzia guztia nolabait kapitalizatu eta zabaldu eta partekatu hor dagoen altxor importante edo garrantzi hori. Eta momentu honetan diagnosian egiten zen bezala edo ikusten zen ba, hor deskapitalizazio prozeso edo momentuz handia dago oraindik. Bai enpresetan, bai elkartetan eta bai gure esparru guztietan, ez? Naiz eta kontziente izan hor dagoen esperientzia eta ezagutza altxor badala, ba oraindik ez dauzkagu ondo ezarrita nola da bueno ba baliabideak edo prozesuak hori sortatu arazteko. Hirugarren proposamena edo hirugarren aldarrikapena nolabait askotan ere entzun da, baina hori ere nola gauzatu ez genuen ikusten hain zabaldu edo hain zabalduta dagoen eta da pertsonak erdigunean jartzea. Ja gero eta gehiago entzuten ari gera pertsona ardatze egon behar da, prozesu guztiak, osasun arlokoak, gizarte zerbitzuetakoak pertsona erdian egon behar dela, baina gero hori gauzatzerakoan ba, oraindik kostatzen zaigu. Eta gertatzen dana bueno, fenomeno bat ez, baina bueno, errealitate bat esango nukena da, momentu honetan zahartzaro prozesu honetan
zahar edo adin pertsonak mota desberdinak daude, tipologia desberdinak daude. Eta esaten denean pertsona ardatz eta erdigunean jarri behar dugu, hor ere nolabait arrisku bat ikusten genuen ez egitea ba, denontzak proposamen berdinak. Zeron bakoitzaren bizipena eta bakoitzak dituen zaugarriak beharri zuen ba, benetan programak pertsona erdigunean zegoenean hori eramatea aurrera. Eta zentzu hortan, askotan entzuten da, adibidez, pertsona bakoitzak dituen biografia bizipena berarekin eta bere bizitzaren egoeratan eramatea, adibidez, etxetikan alde egin behar duen adibidez egoitza batera, ez. Urrengoa, familia, haur eta gazte politika sustatu eta belaunaldien arteko elkartasun itun berri bat lortzea. Hor ere, komentatzen, bueno, hitz egiten genuna zan, azkenengo urteetan, zahartzaro fenomeno horren aurre egin beharreko hainbat politikak eta hainbat programak, nolabait arriskua ikusten zan, eta Josebak hitz egin du horreta zertzo bait, beste pertsonen momentuak edo bizipenak edo bizitzaren momentuak, gaztetasuna, familia edo umeak edo haurtzaroan, politika publikoak ez dira igual hainbeste kontutan izaten. Eta honekin lotuta, gaztei dauden aukerak topatzea eta laguntzea. En momentu honetan, gazten egoera arlo batzuetan oso prekarioa dago lan munduan, kasu batzuetan ez guztietan, baina oraindik ahuldade handiak edo ahuldade batzuk lan egonkortasuna kompetentzia handiarekin eta hori ere nolabait ekiditeko egin beharko zen. Belaunaldien arteko elkartasuna dinamikak sustatu eta amaitzeko proposamen hauek nolabait zeharkako proposamen batzuengan nahi genuen oinarritzea eta hor sortzen planteatzen genuen hiru ardatz edo hiru puntu. Berrikuntza soziala, askotan hitz egiten da, baina horrek suposatzen du pertsonekin planifikatu eta politika publikak kontutan izan behar dira eta benetazko elkartasun eredu batekin eraiki behar dira politika behar ditugun berriak. Eta zentzu hortan planteatzen genitun hiru elementu garrantzitsuenetakoak. Etxe bizitza politikak, alde batetik zahartzaro prozesu hontan erantzunkizun bezalakoak etxe bizitza eredu berriak sortu behar ditugun, horko housing eta horrelako proposamenak planteatzen genituen, teknologia berriak nola erabili behar ditugun berrikuntza sozial hau sustatzeko eta gure aldera erabiltzeko baliabide bezala eta ez erori teknologiak fin edo helburu bezala beraientzat eta nolabait berrikuntza sozial horretan lehen aipatu dudan bezala voluntariotza eta herritartasun aktiboa nolabait kontutan izan eta beraiekin elkarlana egin. Eta hau izan zen edo tokatu zaidan zuekin partekatzea. Eskerrik asko. Dane. Bueno, y para finalizar este apartado del libro blanco que hemos titulado Modelo de bienestar, cuidar la vida, crear y distribuir la riqueza, tenemos a Tomás Arrieta, que es miembro también del equipo técnico del área socioeconómica que ha dirigido Ángel Toña, que hoy está en Chule. Y bueno, Tomás ha estado dirigiendo y asesorando el área de modelos de empresa y relaciones laborales y nos va a presentar, pero bueno, no solamente modelos de empresa y relaciones laborales, se ha hecho también una reflexión general sobre el modelo económico y se ha puesto bastante acento también en las transformaciones del empleo. Zurea da hitza, Tomas. Eguerdion. En primer lugar, quiero agradecer a Eusko Ikaskuntza la oportunidad que me da de estar aquí, no solo aquí, sino también en el proceso previo y de participar en esta reflexión con un equipo técnico y con un equipo de gente estupenda, a la que también quiero agradecer aquí, la posibilidad de compartir con ellos una serie de reflexiones que nos han llevado a formular finalmente algunas propuestas, que es lo que me toca presentar aquí, ¿no? Estas propuestas, que están muy vinculadas o
fundamentalmente vinculadas con las transformaciones del empleo, con la necesaria evolución hacia modelos de empresa y de relaciones laborales más cooperativas en un contexto económico de cambio y de globalización, son, en definitiva, puntos y ámbitos que han surgido un poco por decantación en el proceso de contraste de opiniones, de reflexión, de análisis, ¿no? Y yo lo dije en el Congreso en Bilbo, el 9, y me gustaría reiterarlo una vez más aquí. Nosotros vamos a hablar, o hemos hablado, o las bases del libro blanco en este apartado giran sobre tres vectores fundamentales, pero eso no debe ser interpretado de ninguna manera como una voluntad explícita de obviar o de evitar la reflexión muy necesaria sobre otros temas capitales, ¿no? En este sentido, me gustaría decir que somos conscientes de que hay cosas a las que quizá no le hemos dedicado una atención más en profundidad, que formaron parte de nuestra reflexión inicial y que giran en torno a esa pregunta básica o fundamental, ¿no? ¿Cómo generar riqueza? Que es el eje de nuestra reflexión y de nuestros trabajos, ¿no? ¿Cómo generar riqueza sin agotar el planeta, sin comprometer la vida que habita en él? Y repartiendo y extendiendo el bienestar entre todas las personas de una manera armónica y con o sin desigualdades sustanciales, ¿no? Para abordar esta pregunta es pertinente preguntarse sobre qué empleo necesitamos, qué empleo vamos a tener, qué economía o qué contexto económico o en qué contexto económico nos vamos a desenvolver, cómo deberán ser nuestras empresas y nuestras relaciones laborales, pero quizá también debemos preguntarnos antes algunas cosas centrales. La primera, posiblemente, ¿cuál es nuestro propio concepto de riqueza? ¿Qué es la riqueza, ¿no? Alguien decía que el Producto Interior Bruto lo mide todo salvo lo que hace que la vida merezca la pena. En segundo lugar, ¿qué es el bienestar? ¿De qué bienestar hablamos, ¿no? El bienestar como un proceso global que transita desde lo material hasta lo espiritual, si se me permite la palabra y el término quizá un poco extraño, pero adecuado al entorno en el que estamos. Y que tiene que ver con las aspiraciones de autorrealización personal. Y, en última instancia, ¿qué es lo que hace que una vida sea una vida digna, una vida humana, una vida vivible? Dicho esto, a modo de introducción, paso a exponer con brevedad y con toda la concisión de que sea capaz nuestras propuestas en torno a estos tres vectores. El primero tiene que ver con el modelo económico y nuestra reflexión ahí se ha centrado y, consiguientemente, nuestras propuestas también se orientan en esta dirección, en la necesidad de avanzar hacia un modelo de economía, de hacer, en definitiva, el binomio economía-sociedad un binomio sostenible, ¿no? Con una múltiple sostenibilidad. Ese también ha sido un elemento de reflexión, ¿no? No hay una única sostenibilidad. La sostenibilidad es múltiple, multifactorial y multidimensional, ¿no? Hemos gestionado nuestro modelo económico como un modelo económico lineal, potencialmente ilimitado, que se basaba fundamentalmente en extraer, transformar, usar, consumir y desechar. Y tenemos necesariamente que avanzar hacia paradigmas de economía circular. Sabemos que aquí hay propuestas de muy diverso alcance, con muy diferente capacidad o potencial transformador, pero el elemento nuclear de esta reflexión es eso. Necesitamos hacer de la economía un proceso de generación de riqueza sostenible. En segundo lugar, la economía o el modelo económico que buscamos, que necesitamos, que anhelamos en última instancia, es un modelo que sepa combinar de manera razonable los instrumentos de distribución primaria de la riqueza. La riqueza se distribuye primariamente, básicamente, a través de los sueldos, a través de las retribuciones, a través de las contraprestaciones directas a que las personas tenemos derecho por nuestra contribución al proceso de generación de valor. Y, en segundo lugar, en los mecanismos de redistribución secundaria de la riqueza propios de modelos del estado de bienestar, ¿no? Una redistribución o una distribución secundaria que, además, ahora se abre en dos polos o dos vectores distintos, tanto en lo que se llama, los técnicos llaman la predistribución y la redistribución. El segundo vector de reflexión tiene que ver con el empleo. El empleo ha sido, Joseba lo decía, en esto tenemos claras conexiones con algunos aspectos que se han tocado más en el modelo de bienestar social. El empleo ha sido
el elemento de inclusión por excelencia, ¿no? El elemento de el que ha dotado de cohesión social a nuestras sociedades modernas, y el empleo pues está hoy atravesando momentos de enorme incertidumbre. En cualquier caso, tenemos algunas cosas claras que las formulamos como tales. La primera es: el empleo sigue siendo, tiene que seguir siendo uno de los ejes centrales de nuestros modelos de sociedad, pero lo primero que tenemos que conseguir es hacer realidad el anhelo de la igualdad efectiva entre mujeres y hombres. No podremos avanzar si no conseguimos un grado de igualdad real y efectivo entre mujeres y hombres, que pasa por modificar nuestra cultura en torno a la corresponsabilidad. La corresponsabilidad en labores de cuidado, en labores de asunción de tareas domésticas. El hecho de que esas tareas sigan estando, digamos, asentadas muy mayoritariamente en las mujeres, es claro que ha lastrado su propia posibilidad de promoción profesional. O dicho de otra manera, de una manera más sencilla, la incorporación masiva de la mujer al trabajo, que es uno de los fenómenos característicos de la segunda mitad del siglo XX, se ha producido en condiciones de desigualdad real, y eso hay que revertirlo. En segundo lugar, lo decía también antes, respecto de la evolución del empleo, tenemos muchas incertidumbres sobre la evolución cuantitativa del empleo, pero sabemos al menos una cosa que está pasando ya, que es un fenómeno que habita entre nosotros. Arrate lo señalaba: la polarización del mercado de trabajo, la segmentación del mercado de trabajo, el hundimiento de las ocupaciones medias. Y eso nos coloca ante una situación que hay que gestionar de manera inteligente y que requiere elaborar, pactar, implementar, poner en marcha políticas de protección del sector menos favorecido de nuestra sociedad, aquel que está en riesgo de precarización o en riesgo de rotación permanente entre situaciones de desempleo y ocupaciones y trabajos que no le permiten desarrollar una vida digna. En tercer lugar, tenemos que cambiar la visión de los agentes sociales. Los agentes sociales, los interlocutores sociales, son una pieza clave de nuestra arquitectura institucional. Pero los sindicatos, las organizaciones empresariales, tienen que cambiar su visión y hacer de esta transición necesaria hacia modelos de empresa más inclusivos, a los que me referiré después, un objetivo explícito y compartido. Hay que abrir procesos de diálogo con transparencia. Hay que asumir los retos que tenemos por delante desde el reconocimiento de que o cooperamos de manera eficaz o no podremos conseguir esa sociedad cohesionada, esa sociedad que es capaz de repartir la riqueza que genera de manera razonable, que anhelamos como objetivo. Bien, en último lugar, en esta materia en este tema del empleo, la necesidad de contar con metodologías eficaces, con herramientas prospectivas suficientes para diagnosticar bien, para saber bien cuál es el empleo que viene, tanto en términos cuantitativos como en términos cualitativos. Yo creo que ese es un elemento esencial. Y junto con él, no olvidar que la formación es una de las claves de la transformación. Una formación que en nuestros territorios vascos presenta un estado de salud, digamos, por decirlo de alguna manera, o un grado de calidad, en mi opinión, francamente bueno. Bien, y por último, alguna referencia a estas transformaciones necesarias en el ámbito ya más estricto de la empresa. El reconocimiento explícito de que las empresas han contribuido a la creación de riqueza, yo creo que es una premisa básica. No hay que ocultar este hecho o este dato, porque es verdad que sin empresas pues es difícil generar riqueza. Pero también es cierto que las empresas en sus configuraciones más tradicionales se han asentado hasta ahora en unas relaciones laborales construidas bajo el paradigma de la confrontación como paradigma básico, ¿no? En la confrontación de intereses. Ese es nuestro reto. Tenemos que ser capaces de avanzar desde este paradigma de confrontación hacia nuevos paradigmas de cooperación. ¿Cómo se hace eso?
realmente no es sencillo. Pero lo primero probablemente que tenemos que hacer es transitar desde los discursos a las prácticas cooperativas. Tenemos que imaginar nuevas transacciones que permitan que la empresa se sienta por todos los que participan en ella como un proyecto realmente común. Esas nuevas transacciones no son sencillas. Estamos acostumbrados a que las relaciones laborales en las empresas, digamos, giren en torno al binomio básicamente, digamos, del precio del trabajo, ¿no? La combinación de ese par básico, jornadas, salarios, que han constituido el conjunto de reivindicaciones tradicionales en el mundo de la empresa y de las relaciones laborales. Sin embargo, necesitamos con urgencia encontrar nuevas transacciones. Y cuando hablo de nuevas transacciones, insisto, hablo de elementos que actúen como esa masilla, como ese punto de encuentro, de unión, que nos permita sentir la empresa como algo que realmente genera valor para todos. Y en ese sentido creo que el cambio, el giro del que hablaba antes, es estrictamente necesario. Termino con dos consideraciones, una de ellas más concreta y la última pues mucho más, digamos, genérica, ¿no? La concreta es, necesitamos avanzar en el modelo participativo, es decir, necesitamos herramientas que favorezcan la participación. Sobre esto, bueno, hay un nivel de consenso alto entre los agentes sociales, aunque nuevamente ese consenso, cuando se traslada a las prácticas reales de la vida de las empresas, pues genera ciertas dificultades. Pero la participación es un fenómeno que se manifiesta tanto en el incremento de la presencia de los trabajadores y las trabajadoras en los órganos de dirección y gestión de las empresas, cuanto en la extensión o cuanto en la modificación de los sistemas de retribución avanzando hacia fórmulas de participación en beneficios, como en última instancia en la participación en el propio capital de las empresas. Para eso necesitamos cultura, pero para eso necesitamos también herramientas, necesitamos instrumentos, políticas de diferente naturaleza, normativas, fiscales, de fomento, etcétera. Ese es un punto clave, en nuestra opinión, para seguir avanzando. Y termino con esa última alusión, el elemento quizá no sé si decir abstracto, pero en todo caso estrictamente necesario, ¿no? Eso que ahora llamamos los intangibles. Hay un intangible que es absolutamente necesario para construir este modelo más cooperativo, y ese intangible se llama confianza. La confianza es el único terreno sobre el que se puede edificar un proyecto de esta naturaleza. La confianza, con ser un intangible, es también un objetivo alcanzable, aunque la recuperación de la confianza pasa por el restablecimiento de la legitimidad recíproca de todos los agentes comprometidos en este proceso: empresarios, organizaciones empresariales, sindicatos, trabajadores. Esa legitimidad recíproca es la palanca que nos llevará a alcanzar niveles aceptables de confianza y desde ahí construir este nuevo modelo que tanto anhelamos. Muchísimas gracias por su atención. Ba, mila esker, lauroi, eta jaitzeko tartea emango diegu, eskerrik asko, urrengo islariei bide egiteko. Igo daitezela poliki-poliki urrengo islariak, Beatriz Akizu gidatuko du urrengo tartea, eta berarekin batera igoko dira Amalur Alvarez, Irune Lasa, eta Antxon Maia, joan zaitezte igotzen. Eta bien bitartean ikus dezakegu badoala aurrera gaurko saioa eta badoala aurrera ere bai irudia, gure akta grafiko berezi hau. Egia esan atentzio puntu bat merezi du, ederra dago, eta korapilo hori badoa presentzia hartzen, indarra hartzen eta bere inguruan 11 hitzagako, elkar lotura eta indar hori hor dago. Aurrera goaz, marrazkia badoa gu ere bai eta Beatriz Akizu prez daukagu, honezkero beraz berak hartuko du hitza. Eskerrik asko, Ane. Gobernantza demokratizazioa ardatz. Liburu zuriaren azken kapitulua, guztiak besarkatzen dituna eta guztiak blaitzen ditun kapitulua.
Hontaz hitz egiteko, Antxo Maia, Irun Elasa, Amalur Alvarez ditugu, baina aipamena egin behar dut. Oso talde zabalean egin dugu lan, Mario Zubiaga emendakat eta Mario aipatuko dut, laguna, inspiratzailea. Baina oso talde zabalean egin dugu lan, borondate sendo batekin, eta gure asmoa izan da eta izango da zabaltzen jarraitzea, sareak sortzea, konfiantza, gaur hainbeste aipatzen ari den hitza, konfiantza garatzen eta lantzen jarraitzea. Gauden unean, eta Eusko Ikaskuntza berak, aukera ematen digu atzera begirako irakurketa bat egiteko, baina baita ere gaur ikusten ari gara, ez da, freskotasun hori, ez bakar sudur puntakoa gaur, freskotasun hori etorkizunera begira jarri behar garela ere. Eta hor, biltzen ari garela gaur, biharko indarrak. Eta aipatzea, ez da Eusko Ikaskuntzak bere momentuan ere, bere sorreran, heldu zion, momentuan zeon aulesi bati, erakundeak, Euskal Lurraldeetako erakundeak, sendotzeko premia zegoen. Eta 1931. urtean, Euskal Estatuaren estatutu orokorra eskaini zion Euskal Gizarteari. Gero ezagutu duguna, 20. mende honetan, prozesu autonomiko batez ere goaldean, autonomiko guztiaren egitasmo eredugarria izan dena. Bueno, mende bat igaro dugu, Euskal Lurraldeen beharrak hortxe ditugu, baina egia da, gauzako betu direla, ez da. Erakundeak sendoa bat ditugu, muga Euskal Jendartearen erabakitzeko ahalmena zabaldu eginda, aro modernoan lehen aldiz erakundetuta ditugu Euskal Lurralde guztia, lehen goizean ere aipatu da, merezi du hori azpimarratzea, erakundetuta ditugu Euskal Lurralde guztiak, erakundeen eskumen maila desberdina da, gehiengo politikoa ere aldagarria dira, baina behintzat Euskal Herriaren mapa instituzional hori zedarrituta dago. Ba, berriz, eguneko beste salto bat egiteko, egun urteri berriz heltzeko, abagune honetatik hasi ginen lanean, taldean, 21. mendean piztu zaizkigun kezke berriei erantzun eman nahian. Eta erantzun adostuak eman nahian. Hori da gure erronka eta gure bidea. Gobernantza demokratikoaren arloan hiru dira, funtsean, liburu zurian, eskuartean duzuen liburu zurian, jasota gelditu diren hausnarketa lerroak. Lehenik, kanpora begira jarri gara. Eta hainbat galdera, ibili gara, hor, txirikordan, txiribueltan, eta erantzun nahian. Mundu mailan, bizitzen ari garen eztabaida ideologiko bizian, nola eta non kokatu gara Euskal Lurraldeak eta herritarrak. Ze harreman mota garatu nahi dugu inguruan ditugun lurraldeekin, Espainiarekin eta Frantziarekin. Zein da gure tokia Europan eta munduan. Eta hortaz, Ama Lurralbarezek hitz egingo digu gero. Bigarrenik, lurraldea eta lurraldeen arteko harremanak izan ditu aztergai. Parte hartzea, ariketa, prozesu, ibilbide hontan, 2-3 urte luzez egindako prozesu parte hartzaile honetan, 3 funtsesko gai azpimarratu dira. 1, lurraldearteko lankidetzari dagozkionak. 2, ondare naturalaren zaintza eta lurralde antolamenduari dagozkionak. Eta 3, lurraldearen gainean egin beharreko estrategia ekonomikoari dagozkionak. Esan dugu, ez da, Euskal Lurralde guztiak erakundetuta ditugula, baina lurralde, erakunde, gizarte zibila eta herritarron arteko kohesioan urratsak eman behar direla behin da berriz azaleratu da gure prozesuan zehar. Betidanik izan ditugun harreman horiek, ez da, harreman ardatzo horiek. Kultura, hizkuntza, ohiturak, eremu sozioekonomikoa, balioak, eta gobernantzak gure nortasunaren garapena kudeatzeko tresnak eskaini beharko lizkiguke. Irekitasuna, malgutasuna eta aldi berean elkarkidetza eta kohesio uztartzeko moduak antolatzea politikari ere baita gogio. Eta hontaz Irun Elasak hitz egingo dugu. Eta 3, dena blaitzen duen hori dugu, demokratizazioa.
Globalizazioak ekarritako erabakiaren desjabetzaz jakitun, euskal lurralde eta herritarron erabakimenen jarri du harreta. Munduan, edozein moduan kokatzea ez da gure helburua, ez da? Baina globalean jokatzen ari den lehia hortan, izan behar dugu gure papera, gure nortasuna. Eta hor jartzen dugu begirada, demokratizazioan aurre egitea. Bukatzeko, honekin esatea nahi duguna da, gai guztien inguruan herritarron erabakitzeko gaitasuna areagotzea, herritartasun ahalik eta zabalena eta berdinena bermatzea, eta azkenik, arbitrarietate ororen arbuioa erdigunean jartzea, eskubide eta eskatasunen izenean. Eta hontaz, Antxo Maiak hitz egingo du. Zin dait gehiago ez dudala hitz egingo. Liburu zurian jasotako guztiak, hasiko gara puntuz-puntuz, lehengo hitza emango diot Amalur Alvarezi, Amalur Launa, lehengo hauza, doktore gaia, Euskal Herriko Unibertsitatetik, eta gure taldean, zintzo, langile, aritu den emakumea. Eskerrik asko, Beatriz. Egunon, eguerdion. Bueno, guri egokitu zaigu, bazka laurreko txanda beti kontzentratzeko pixkat. Zailena dana, gainera, oztuta gaude danak uste dut, beraz, zuzenean, gaian sartuko naiz, gobernantza demokratikoan. Eta horretarako, liburu berdean, jasotako, aipatutako ondorio bat hartuko dut abia puntutzat, eta ondorioak onakoa dio, zehazki. Herritarren erabakiaren desjabetzea ari da gertatzen, eta hori, erabakiak kontrol demokratikoaren baitan ez dauden eragile globalek gauzatzen dute. Hau da, gobernu mailak eta eskalak biderkatu badira ere, horiek kontrol demokratikotik kanpo agertzen dira. Erabakiak esku pribatuetan utziz. Horregatik, zentzu horretan berriro ere agertu da eszenatokian zentralitatea hartu du erabakitzeko gaitasunari buruzko eztabaidak. Hau da, euskal lurraldeek haien erabaki propioaren arabera haien burua gobernatzeko daukaten gaitasun instituzionala eta politikoa lehentasunezko erronka bilakatu da. Eta erronka horrek hartu du zentralitatea gobernantza demokratikoaren hildo honetan. Neri da gokidan atal honetan euskal lurraldeak munduan, Europan eta estatuetan kokatuko dut. Hau da, euskal lurraldeek beste lurralderemoekin dituzten harremanak izango dira erabakimen horren edukia. Hau da, kanpo harreman sistemetaz aritu goea prozesu luze honetan, neri dagokian zati hortan azaltzea, gero Antxon eta Irunek gobernantza demokratikoaren barne dimentsio horretaz arituko badira ere. Eta, bueno, kanpo harremanetarako sistemetaz aritzean guk hiru esparru desberdindu nahi izan ditugu. Lehenengoaz, nazioarteko komunitatea, hau da, nazioarteko harreman sistema. Nazioarteko erakundeetan euskal lurraldeen eragiteko gaitasunaz, zein nazioarteko agentekin hitzarmenak sinatzeko gaitasunaz, aritu gera bai liburu berdetikan liburu zurira ere. Bigarrenik, Europar Batasunaz ere aritu gea, zehazki Europar Batasunaren baitan hartzen diren erabakietan euskal lurraldeek duten parte hartze gaitasunaz. Eta azkenik, estatuekin, Espainiarekin eta Frantziarekin harremanetan estatuen markoak euskal lurraldeen erabakimenerako eskaintzen duen nahikotasunaz hausnartu dugu ere. Liburu zurian jaso dugun agenda eta ondorio estatu ditugun lanildoak hiru esparru horietan euskal lurraldeen gaitasuna eta almen politikoa sakontzeko lanildoak izan dira, lanildoak dira eta lau dira zehazki. Hasiko naiz proposamenak eta agenda zehazki aipatzen. Lehenengo puntua markatu dugun lehenengo lanildoa izan da munduan, euskal lurraldek munduan ikusgarritasuna irabaztea. Eta horretarako hiru proposamen zehazki ondorioztatu ditugu. Lehenengoa, kanpo harremanetarako estrategia partekatu bat garatzea proposatzen da liburu zurian, hau da nola goazen kanpora, zein markarekin zerk bereizten gaituen.
Aliantzak sortzeko aukerak baliatze aldera, kanpo begirako gutxieneko kokapen baten bat adostu beharra azpimarratu da. Bigarrenik, Euskal Markaren garapenerako eztabaida zabaltzea beharrezkoa dela ere aipatzen da liburu zurian, gobernantza eredu berritzaile baten baitan. Hau da, erakunde publikoa, gizarte eragileak, enpresak eta herritarrak elkartzen bateratzen dituena. Eta azkenik, lehenengo puntu honi dagokionez, Euskal Komunitate Globalari egiten zaio aipamena, hau da, Euskal Diaspora aktibatzeko ekimenak bultzatzeko proposamena egiten da, hizkuntza sistemak, gizarte sareak eta barripatu dira. Hori lehenengo lanildoari dagokionez. Bigarren lanildoa, Euskal Herria Europan kokatzea eta bertan Euskal Lurraldeek duten eraginean sakontzea. Zentzu horretan beste hiru proposamen jarri dira mahai gainean. Lehenengoa Europaren etorkizuneko eztabaidan parte hartzeko beharra aintzat hartu da, mahai gainean jarri da, Europako erakundeen demokratizazioan sakontzeko proposamenak lantzeko eta horiek luzatzeko ekimen partekatuak proposatzen dira. Adibidez, estatalitatera demokratikoki heltzeko argitasun direktibak adostea aipatzen da besteak beste adibide moduan. Gero bigarrenik estatuen Europaren aurrean herrien papera indartzea proposatzen da ere, legintzarako eskumenak dituzten Europako nazio politikoen estatusa onartzea eta honekin batera Europako erakundeetan parte hartzeko eskubidea aitortzea. Eta hirugarren puntua bigarren lan ildo honi dagokinez, hirugarren proposamena, Europako integrazio eta balioi dagokienez, horien defentsarako politika publikoak sendotzea. Batez ere, etorkinentzako harrera planei, ongizate sistema unibertsalari, edota gazte Europarren arteko harreman sendotzeari dagokionean. Hirugarren lan ildoa, estatuekin harremanetan, Frantziarekin eta Espainiarekin harreman berriak ezartzea. Hau da, batetik, hegoaldeko Euskal Lurraldeen eskumen eremua bermatzea. EAen erkidegoan eta ziur aurki Nafarroan zabalik dauden estatus politiko berrirako proposamenak agendaren erdigunean kokatzea proposatzen da eta zabaldu daitezken aukera eta horren inguruan zabaldu daitezken aukera desberdinak baliatzea. Bestetik, Iparraldeko elkargoari dagokionez, berau garatzeko hausnarketari kitea, batez ere elkargoa demokratizatzeko asmoarekin. Adibidez, aipatu egiten da, aipatu nahi izan dugu ordezkarien zuzeneko hautaketaz mintzatzeko proposamena. Eta hirugarrenik, indarrean dauden Euskal Erabaki sistema garatzeko, sendotzeko eta indartzeko behar azpimarratu da, hau da, honen inguruan gai esanguratsu batzuk aipatzen dira, erabakitzeko sistema batez ere hezkuntzarekin lotuta, ezagutza eta komunikazio sistemarekin eta ere sistema judizialarekin. Eta honekin batera erabakitzeko sistema hauek babesteko euskal estatalitatearen beharraz hausnartzeko proposamena luzatzen da ere. Eta azkenik euskal laugarren puntu batean Euskal Lurraldeen arteko harremanak sendotzeari begira, Europak eskaintzen dituen aukerak lantzea edota indartzea proposatzen da. Batik bat, aipatu egiten da Europako euro eskualdea barkatu edota muga ez gaindiko harremanetarako dauden bestelako egiturak Europa mailan. Eta ere beste Euskal Lurraldeen arteko lankidetza albidetzeko nazioarte mailan dauden beste hainbat tresna hartzertzeko eta bultzatzeko beharra ere azpimarratu nahi izan da, adibidez nazioarteko itunak. Guzti hau esan da, lau puntu hauek osatzen dute gobernantza demokratikoaren kanpo dimentsuari dagozkion lan ildoiek, liburu zurian zehazki jasota daude. Eta beno, labur biltzeko, aipatu, bueno, kanpo buru jabetza gisa definideiteken guzti honetan, liburu zuriak azkenean horretan sakontzeko jasotzen ditu bai proposamen, kanpo buru jatza formalki
formalki sakontzeko proposamena jasotzen ditu, hau da, Euskal Lurralden gaitasun politikoa eta materialki sakontzeko ere beste proposamen batzu jasotzen ditu, hau da, erabakimen guneak izatea eta eskumen zalantzazin batzuekin. Izan ere, kanpora begirako erabakiak hartzeko gaitasuna elementu zentral bat bilakatzen da Euskal Lurralden kohesioa, demokratizazioa eta elkarkidetzarako. Euskal Lurraldea gure kanpo erabakietaz jabetzea gobernantzaren barne dimentsioan zuzeneko eragina du, baita ere Euskal Lurraldeen arteko kohesio mailan ere. Besterik gabe, ez naiz gehiago luzatuko. Mi esker. Eskerrik asko, Amalur. Bueno, urrengo ardatzera goaz, Euskal Lurraldeen oreka eta kohesioa, hortaz hitz egiteko Irune Lasa dakagu, sozioekonomia saileko berriako kasetaria eta Euskal Ikaskuntzaren garapen sozioekonomikoko kongresuan, ba justu lerro honen errelatore lanak burututakoa. Nahi duzunean, Irune. Eskerrik asko, Beatriz. Niretzako ere ohore bat da hemen egotea. Bueno, lurraldaren kontzeptua konplexua izan daiteke, baita sinplea ere. Gu lurraldean bizi gera, bertan eraikitzen ditugu harremanak, bertan egiten dugu bizimodua. Eta arrazoi sinple bezain sendo horrengatik, Euskal Popularentzat lurraldea oso elementu garrantzitsua izan da. Eta garrantzia hori ez da orain gutxituko, alderantziz. Adibidez, 21. mende honetan, inguru naturala erasan dugun honetan, konturatu gara lurraldearen gaineko estrategia berebiziko garrantzia duela. Eta bide batez, iraunkortasun estrategia horretan asmatzeak munduko joera berritzaileenen artean koka gaitzakeela. Une hau oso interesgarria da lurraldearen gaiari dagokionean. Besteak beste, Ipar Euskal Herriak herri elkargoa eratu du. Eta horren inguruan, tokian tokiko Euskal Administrazioak euren arteko lankidetza hitz egiten hasi dira. Eta administrazio horiek, une hau aukeratu dute, beraien lurralde planak berritzen hasteko. Eta azkenean, momentu hau bereziki interesgarria da, ikusten dugulako ikuspegi sozioekonomikoa eta lurralde egitasmoarekin uztartzen baditugu, Euskal Herria lurralde iraunkor eta kohesionatua izateko bidean jar dezakegula. Bide horren abia puntuan, lurraldeari dagokionez, azken urteetan joera ezkorra kezkagarriak bizi izan ditugu. Aipatzekoen artean, nola gure bizimoduak eta jarduera ekonomikoak inguru naturala kaltetzeko joera indartsuak hartu dituzten. Beste joera negatibo bat, metropolizazioarena da. Hiri inguruak handitzen ari zaizkigu eta lurraldea desoreka hartzen ari zaigu. Herri txikiak eta landa giroko herriak larri dabiltza prozesu guztionen ondorioz. Joera ezkorrekin jarraituz, landa inguruak ondare naturala eta kulturala zaintzeaz gain, elikagai osasuntsuak ere eskaintzen digula badakigu. Baina gero eta lur gehiago artifizializatzen dugu. Eta bertako produktuak gero eta gutxiago kontsumitzen ditugu. Beste joera negatibo bat, Euskal eragileen lurralde arteko lankidetza ahula da. Automatizazio administratiboa daukagu eta elkarren artean konpartitutako proiekturik deus gutxi dago. Joera baikorrak ere badira hala ere. Bueno, identifikatu ditugun joera guzti hauen berri liburu zurian duzue, nik batzuk bakarrik aipatuko dizkizuet hemen. Joera baikorrak badaudela aipatu nahi nizuen, eta horietako bat da, lurraldeen arteko lankidetzarako aukera berriak sortzeko joera. Adostasuna gero eta handiagoa da lankidetzan aurrera egiteko. Era berean, iraunkortasunaren aldeko sentsibilitatea handitzen doa, eta ekimenak horren inguruan gero eta gehiago dira. Beste joera positibo bat,
tokian tokian, sare sozial eta instituzional trinkoak daola, herriei eta bailarei proiektu sozioekonomiko egokiak eta eraginkorrak eskaintzeko gai direnak. Eta gero, bertako instituzioen eta erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrerak gehiengo garrantzitsuak bildu behar, biltzen dituela ere aintzat hartu behar da. Oinarri horiek, etorkizunari begira agertoki itxaropentsuak eta baikorrak lantzera dei egiten digute. Norantz joan nahi dugu? Nola? Lurralde orekarako ekimen estrategikoak abian izango dituen agertoki baterantz joan nahi dugu. Eta baita, portaera kaltegarriak berbideratuko dituzten iraunkortasun paradigma berrietara ere. Etorkizuneko agertoki ideal horrek, lurraldea bizi berritzeko egitasmo ekonomiko dibertsifikatua, osagarria eta eraginkorra eskatuko du. Jarduera eraginkorrenek ekosistema egokiak behar izaten dituzte, eta horrexegatik, lurraldea bere luze zabalean indartuko bada, sustapen berezia beharko dute, enplegu gehien sortzen duten sektoreek, onura soziala dakarten proiektuek, eta tokian tokiko indarguneak balioan jartzeko ekimenek. Jarrai dezagun etorkizuna imaginatzen. Euskal lurraldeen eta euskal komunitatearen iruditegi komuna lantzeko aukera ere hor daukagu. Banatzen gaituztenetan baino, batzen gaituzten elementuantan oinarritzeko aukera. Eta bestalde, kohesiorako eta elkarkidetzarako helburu horretan, euskal lurraldeen zoru komuna sozialki, ekonomikoki eta politikoki eraiki beharko dela uste dugu. Herritargo ahaldundua oinarri hartuta. Hau da, euskal herritartasuna sendotzeko aukera aintzat hartu behar dugu. Eta aukera sari garela, hor daukagu Euskal Herri mailako egitura partekatuak eraikitzeko aukera. Hori gakoa da. Lankidetzak eta osagarritasunak eraman dezakeolako Euskal Herria garapen sozial handiko lurralde barkatu. Bueno, ari ginen lurraldeaz eta etorkizunerako imaginatzen dugun lurraldeaz. Eta ze aukera egin nahi ditugun. Eta aukeraren artean, aipatu nahi nizuen bat, Euskal Herriko mailako egitura partekatuak eraikitzeko aukerarena da. Esaten nizuen, gakoa dela. Lankidetzak eta osagarritasunak eraman dezaketelako Euskal Herria garapen sozial handiko lurralde erresiliente izatera. Egitura partekatu horien inguruko adostasunak eraikitzeko gai badagara, Europako Batasunak erregionalizaziorantz hartuko duen bide horretan jartzeko aukera izango dugu. Baina nola egin guzti hori? Zein izango da lurralde estrategia eraginkorrena? Agenda lanez betea daukagu eta datozen urteetan hainbat gauza egiten hasi beharko genuke. Ez naiz hemen askoz gehiago luzatuko, badazpada. Lehen esan dizudan bezala, liburu zurian dituzue gako eta proposamen guztiak, eta mordoska badia, baina batzuk aipatuko dizkitzuet. Lurralde orekatu baterako, adibidez, landagunea identifikatu eta ari funtzio aitortuak emango dizkion ekimen instituzionala jarri beharko genuke abian. Eta besteak beste, landa ingurunearen estatutua zehaztu. Iraunkortasun paradigma berri baterako berriz, irudi konpartitua eraiku beharko da etorkizuneko Euskal Herriaz. Eta xede horretarako, gauza batzuk balioan jarri beharko dira. Ondare naturalak balioan jarri beharko da, landagunearen dinamismoa. Lurralde osoan beharko ditugu jarduera ekonomiko aurreratu eta erresilienteak. Tokian tokiko indarrak auspotu beharko ditugu ere. Lurraldea luze zabalean indartuko duten egitasmo ekonomikoak garatu behar ditugu. Eta horretarako adibidez, ezinbesteko izango da, landa eremuetako jarduera endogenoak sustatzea. Baita, egitasmo komunitarioei eta tokiko sektore ekonomikoei zuzendutako programak indarrean jartzea.
Aresten aipatu dugu, Euskal Komunitatearen iruditegi eta osagoi komunak sendatu behar direla. Horretarako adibidez, datozen urteetan hizkuntza politikari eta euskaldunen prozesuari garrantzi eman beharko zaie, elementu kohesionatzaile gisa. Eta bestalde, deliberazio publikoa egin beharko da, Euskal Lurraldeen mapa mentala indartzeko tresnen inguruan. Deliberazio publikoa Euskal markaz, gure historiaren ezagutzaz, edo Euskal sistema komunikatiboaz. Ekintza gehiago. Euskal herritartasun komuna bultzatzeko estandar komunak esarri beharko lirateke. Adibidez, Euskal ongizate sistema lurralde guztietan partekatu ahal izateko. Eta herritartasun komun horri begira, Europan dauden gobernantza demokratikoko egiturak erabili eta baliatzi beharko dira. Batik bat, Europako batasuneko lankidetza eta integrazio tresnak. Kultura politiko eta demokratiko komun berria sustatzeko berriz, lurralde kohesioan eta elkarkidetzan sakontzeko xedean, prozesu eratzaile parte hartzailea jarri beharko da abian. Eta Euskal lurraldeen arteko esperientzia elkartrukeak ahalbidetuko dituzten ekimen zehatzak ere beharko dira. Azkenik, datozen urteetan, Euskal lurraldeen egituratze partekatu baterako instrumentuak ere beharko dira. Hasi kohesioa sendotzeko dauzkagun baliabideen mapa bat irudikatzetik, Euskal lurralde horien kohesiorako diru funtsa eratzeraino. Eta egituratze partekatu horretarantz, Eusko Ikaskuntzari eginkizun berezia esleitu behartzaio, Euskal lurraldeen kohesioari buruzko eta elkarkidetzari buruzko eztabaidan, aholku emaile eta gizarte eztabaiden kudeatzaile gisa. Bukatzeko, azken idea bat, Bilboko ekitaldian dagoeneko agertu zena Imanol Esnaolaren ahotan. Gure lurraldeak utzi egin behar dio elipsi bidez adierazia izateari. Iritsi da momentua, lurraldea gure proiektu komunitarioaren osagai esplizitu izateko. Bihurtzeko. Beharrezko ikusten dugun guzti hori egingo bada, lurralde orekatu, iraunkor, erresilientea izateko aukerarik izango badugu, lurraldea guretzat gauza esplizitu izatera pasa behar da. Gure herriari lurralde propioaren kontzientzia hartzeko unea iritsi zaio. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko Irune. Euskal lurraldeen demokratizazioa. Ez du edozein gobernantza eredu nahi, orain hemen dakagun organo eder horri begira, ahots guztiak, eragile guztiak biltzen duen gobernantza da hobesten duguna. Gobernantza demokratikoa. Demokratizazioa da gure itsasargia eta Antxo Maiari puntxu ederra jarriko diogu. Itsasargi horren izpiak azalduko dizkigu. Antxo Maia Poco Unibertsitatetik dator eta Eusko Ikaskuntzaren gobernantza demokratikoaren adarrean Gazte Foroaren sustatzaileetariko bat, Amalurrekin batera, eta Ipar Euskal Herriko ahotsa ekartzen digu. Nahi duzunean, Jon. Eguardion deneri eta mila esker beha. Mila esker Eusko Ikaskuntzari eta esker berezi bat nahi nuen eman Jean-Michel Arrasketeri gaur zen eta beraren gatik edo berari esker hemen naiz gaur eta gaur Eusko Ikaskuntzako korapilo hortan erori naiz. Eta horregatik dola guti sartu naiz Eusko Ikaskuntzan. Nahiko labur bilduko ditut gai gobernantza demokratikoaren gai hori, eta egingo dut ikuspundu berezi batetik, bueno, iparaldetik, hori entzuna duzue, eta gazte naizelakotz ere bai. Orduan du labizpairu hilabete hasi ginen Amalurrekin, gazte foro desberdin batzuetan ibiltzen, eta pixkanaka beharrezkoa agertu da gazteen ikuspundua kontutan hartu behar zela, gai guzi horien
kudeatzeko eta bereziki gobernantza demokratikoaren gaiaren lantzeko. Eta horren arabera, hiru ardatz aipatuko ditut laburbilduz, erabaki guneen urruntzea, gazteen protagonismoaren beharra, eta kontsentsu politiko baten beharra, nortasun politiko amankomun baten garatzeko. Eta hiru puntu horiek beharrezkoak agertzen dira, ulertzeko zein diren gobernantza demokratikoaren desafioak baita ere, itxaropena landu behar baita ere, plantatzen diren alternatibak gobernantza demokratikoari begira. Hortan hasiko naiz lehen puntuarekin, lehenik agertu den arazoa da erabaki guneen urruntzea. Arazori kezkagarria da, eta bereziki beste arazo batzu ezkutatzen dituelakotz, politikaren munduaren profesionalizazioa, ordezkaritzako sistema demokratikoaren krisia, eskala lokalaren desagertzea globalizazioaren izenean, eta dinamika korapilatzu desberdin horien erdian, herritarrak galtzen egiten dira, eta haien hautsa, botza, bozka, gero eta ahulagoa iduritzen zitzaie. Baina, mahai inguru desberdinetan instrumentu berezi batzu agertu dira, eta dinamika berri baten sortarazteko. Adibidez, e-demokraziari lotuko instrumentu eri esker, mundu digitalaren abantailak erabiltzen aldira, arazorik gabe, demokrazia horizontalaren garatzeko, eta horrela, demokrazia parte hartzailea dinamizatzen alda, galdeketeri esker, eta egiazko kultura demokratikoa babesteko. Eta erabaki guneen urruntzearen ahultzeko, gizartearen ahalduntzea beharrezkoa da. Gizarte ahalduntzearen berpistea antolatu behar da, bista kritiko bat babestuz, bereziki informazioari begira. Iritzi publiko kritikoa sakontzean, eta bestalde, gizarte ahalduntze horrek gizarte zibila guztia integratu behar du. Eta ez etiketa baten gibelean bi ala hiru elkarte baizik ezkutatu. Eta izan ere, gobernantza demokratiko berrian, erabaki publikoak hartzeko unean herritarren, erakundeen eta gizarte eragileen borontateak uztartzeko aukera baliatu behar da. Demokrazia parte hartzaile eta zuzenenkoan txakontzea lehentasunezko erronka da. Hau da, herritarren parte hartzea sustatu eta inteligentzia kolektiboa indartu duen demokratizazio prozesu sakon baten aldeko autua. Eta erabaki guneen urruntzeari begira, bigarren desafio bat plantatzen da, eta gazteeri buruzko mahainguruetan nahiko garbiki agertu da, gazteen protagonismo eskasa. Zenta gizarte zibila aipatzen denean, erabaki guneak aipatzen denean, eta demokrazia aipatzen denean, gazteen eskasa nabaritzen da. Eta horregatik, eta horren ondorio nagusia da konfientza eskasa instituzio politiko eta publikoetan, eta bestalde, apatia politiko orokor bat ikusten da belaunaldi berrietan. Hori asko aipatu da, eta egoera horri aurre egiteko, mahai inguruetan alternatiba desberdinak agertu dira. Adibidez, gazte kuotak erabiltzea instituzio desberdinetan, baita ere Euskal Herriko gazte foro baten sorkuntza, gazteen kezkak, baina ez ditugu bakarrik kezkak, baina proposatzen ditugun alternatibak ere presentatzeko. Eta bestalde, pausu horren lortzeko beharrezkoa da gazteek prekaritatetik ateratzea. Eta horren lortzeko soldata duin batzu
plantatzea, demokrazia prekarioa ez delakot zirankora. Eta honekin lotuta, gazteen egoera zarago, ongizate orokorraren bermean oinarrituko den euskal sistema politikoa da etorkizuneko agertoki posible eta desiragarria azpimarratu da liburu zurian. Eta gainera, gazteen protagonismoa epe luzeko helburu batean plantatzen da. Inteligentzia kolektiboa belaunaldi desberdinen artean epe luzeko hausnarketak sortarazteko. Eta demokratizazioa eta demokraziari lotuko erabaki guneak ez dira arruntak izaten ahal, ez baldin badira integratzen gazteak. Eta aldi berean, gazte ikuspegitik ere, ekintza kolektiboaren eta mobilizazioaren eragina demokratizazio prozesutan ezinbestekoa den neurrian, herri ekimena aintzat hartzeko eta sustatzeko neurriak hartzea proposatzen da. Hirugarren eta azken puntua, nortasun politiko amankomun baterako kontsentsu politikoak eraikitzea litzateke urrengo agertokia. Egungo banaketa administratiboak errespetatuko dituen herri gisako prozesu parte hartzaile sakon baten nahia nabarmentzen da. Adibidez, gobernantza demokratikoa, mugak gaindizko dinamikak eta euskal lurraldeen arteko harremanak aipatzen direnean, debate nahiko teknikoetan geraten gara. Eta administrazio mailako kontsiderazioetan geratzen gara. Eta politika publiko partekatuak sortarazteko, adibidez, mail inguruetan plantatu da Euskal Herri mailako garapen kontseilu bat garatzea. Eta hori esparro amankomunak sortzeko. Eta beharrezkoa da eredu partekatu horien sortaraztea dinamika berri baten plantatzeko. Eta nortasun politiko hori garatzeko, babesteko, sakontzeko, beste gai berezi bat aipatu izan da eta aipatua izan behar da, da elkar ulertzea. Eta elkar ulertzea aipatzen denean, hizkuntza ere bai, aipatzen alda. Pourquoi est-ce que si je parle en français, beaucoup de personnes ne me comprennent pas à Oñati? Porque si hablo castellano, en Bayona casi nadie me entiende. Eta zergaitik ez du euskerak amankomunezko protagonismo hori jokatzen. Eta nolaz, gero eta gehiago, ekonomiaren arloan, baita ere, batzuetan politikaren arloan, inglesa erabiltzen dugu gure artean. Eta elementu hori, eta bukatzeko, elementu hori guzi horieri begira, gobernantza demokratiko irankor baten agertzen diren oinarriak, hiru zparau dira, gizartearen ahalduntzea, adostatuko nortasun politiko komuna eraikitzea, eta eredu partekatuen garatzea. Eta oinarri guzi horiek kontutan hartu behar dira, eta liburu zurian nahiko argiki agertzen dira, denok elgarrekin biharko euskal lurraldeen iraunkortasunaren babesteko. Mila esker. Esker Lauroi, jetzi zaitezkete, eskerrik asko. Eta eskerrak benetan, izan ere sustekoak ez susteko eta sustuak susto jarrera eredugarria, izan dute oholtza gainekoek, baita oholtza azpikoek ere, beraz guztioi mila esker. Jakin ezazue guztion lasaitasunerako gizona ondo dagoela, ambulantzia bere bila etorri dela eta espero ezagun laster osatzea, eta horrengo batean ere gure artean berriz egotea. Eta aurrera goaz, amaitzerako bidean, eta horretarako
Eusko Ikaskuntzaren 18. kongresuaren lehendakaria den Xabier Alkorta jaunari eta Eusko Ikaskuntzaren lehendakaria den Iñaki Dorronsoro jaunari ona hurbiltzeko eskatuko diegu, mesedez, on etorri. Xabier Alkortak hartuko du hitza. Aldez aurretik markazioa eskatu nahi diote eta itzultzaile izatik beti paper batzuk hartzen ditut, baina gero ez zait gustatzen paperak irakurtzea. Dena dela bilari irakurriko beharko ditut. Mikel Uain, Oñatiko alkatea, mil esker. Hasieratik eman dezuen babesangatik. Bueno, ni... Hau, bizkiate txirikordatzen joan gera, Baionatik hasi, Gasteiz, Iruña, Bilbo, Donosti, eta lehen bizkiate, bueno, osatuago dago, baina hon. Eta beste alde batetik, pentsatzen nuen, bueno, baina hemen, ez da bakarrikan orain lotura egin ditugun bost lotura hauek, baizik eta neurri batean, 1918an eta 2018ko lotura debai irudikatzen duen bat. Eta horrekin nahiko nuke ni bizkate edukiak, kongresuaren edukiak aparte, zarekan hori nahiko nabarmen gaur azaldu da eta liburu zurian hor jasota daude, bizkate lusatu nahi nizuen bizkate nire esperientzia. Eta esaten dire nire esperientzia izango da gure esperientzia. Azkeneko hiru urte hauetan, eta bereziki kongresuko bost saioetan bizitu duguna. Alde zaurretik zera esan nahi dizu, eta hasieratik eta Iñaki Dorronsororen gonbitea da gustoz hartuta, gaurko hemen bukatzen dugun kongresu hau ez gendula ikusi helburu edo helmuga bat bezala, bezik mugarri baten modun. Eta gehiago oraindik, pixka bat historian perspektibakin ikusten baldin badegu, 1918an jasotako o hasitako bide batei jarraipen bat ematen ari garelako. Hemen aipatu dira alde batetik ohorea eta ardura. Bueno, ni zesango zesan behar dizuet, horre bat izan dela, noski, ardura baita, baino, bueno, ja, urte batzu bada mazkigu lanean eta gai batzuk ikasi ditugu. Bat, izango nuke, apaltasuna eta ambizioa osagarriak direla. Eta bigarren, talde bat, egiten baldin bada edo danen artean talde bat egiten baldin badegu eta hori hortan saiatu naiz bereziki, edo zein egitasmo gainditzea posible dela. Ta hemen neurri batean irudikatzen ari gera ez bakarrik Eusko Ikaskuntzaren egitasmoa, baizik eta momentu honetan Euskal Herriaren egitasmoa. Eta 1918ari begiratuta eta goengo egoerari begiratuta lotura batzuk ikusten ditugu ez bakarrikan gure helburu eta Eusko Ikaskuntzaren helburuen aldetik, baizik eta zertarako jaio zen eta zertarako gauden ikusterakoan. Eta niretzako alde batetik zera, ura eta oraingoa lotzen duena zera da. Ordun ikusi zutela zeutzuneak zituen Euskal Herriak, orain dela 100 urte hemen bildut zirenak, zeutzuneak zituen Euskal Herriak, eta gaur neurri batean berdin egiten ari gera. Bai, ikusi dugu, mende hontan, ze aurrera pasoak eman ditugun, orduko amets batzuk gauzatu direla, danak ez, baina gehienak bai,
eta gero eta lan gehiago egin, gero eta utzune gehiago ikusten ditugu. Eta horiek erakusten digute bidea. Lehena aipatu dut, hau etzela helburu bat, baizik eta mugarri bat. Eta erabaki batzuk hasieratikan egin genituen, aukera batzuk egin genituen. Ta bat izan zen lurraldeari, lurralde osoari begirada egitea, ematea. Hori gero eta zailagoa da, zetik, bai, egia da Euskal Herria inoiz baino ere erakundea gotua dagoela, baina horrek planteatzen ditu hemen aipatu dan bezala lehen oso harreman bertikalak. Eta gu azkenean transversalidade bat eta ikuspegi orokor bat egin behar gendula. Bigarrena, gaiak, ze gaiak aipatu genituen, o aukeratu zian orain dara lagurti. Hirugarrena, partaidetza mila eta piko lagun. Eta laugarrena, etorkizunari begira lanean egingo gendula. Eta lau elementu hori jarri eta talen aipatu detan taldearekin, martxan jarri ginean proiektua bera joan da elikatzen. Eta iritsi gera momentu honetan badaukagunekin, gure utzuneekin, baino egin degun lanarekin eta gure helburua eta gaurko helburua de bai zera da ba. Orain arte honeaino iritsi gara. Eta horrek eskatzen digu bizkat etorkizunare bai noa joa beharko genduke. Eta bueno, momentu honetan ekipoa aipatu dut eta aipatu behar dut bereziki Eusko Ikaskuntzako zuzendaria Arantxa beak zuzentzen duen barruko taldea, konseilu kideak, baita ere egitasmo bakoitzean jardun dezuten guztio, esponsorrak, laguntzaileak baita ere, eta bueno, babesten diguten guztiak. Danari benetan eskerrona. Eta zer egin dugu, eta honekin bukatuko dut. Bizkat, mirian horai da, bizkat ezin bukatu, ez da azkenian guain azten den atzitik handi margotzen, baina bukatuko dugu, bestela, hori dana egin dugu, hori dana egin dugu, baina grazik hor jartzen digula, etorkizunari begira, nundi jo behar dugun. Eta bizkat horta begiratuta gelditzen gara. Baditugu korapiloak, orde bai, indarrake bai, hor zazpi lurraldetako indarrak daude, zazpi gea. Ez talde batetik, garuna de bai. Ikusten bai dezute, garuna daukagu erdian, eta horrekin egingo diogu. Etorkizunari, horko garunakin, eta beti esan degun bezala, asmoz, eta jakitez, mila esker guzti. Eskerrik asko, Xabier, eta esan bezala jarraian Iñaki Dorronsorok hartuko du hitza. Heldu da saioari itxiera emateko unea, baina baita berriz egitekoa ere bai. Gure liburu zuri honetan dauden eta azaltzen diran proposamenen inguruko aurrera jarraitzeko erantzukizuna gure bizkarrean hartzeko gunea ere iritsi da. Bihotzez, eskerrik asko, guztioi garaitu duzuen lan bikainagatik, eta bereziki, Xabier, egin duzun lan izugarriagatik. Gaur goizean entzun ditugun aurkezpenek, 18. kongresuan zehar jasotako, ekarpenen, maila eta balioaren erakusle argia dira. Orain dela 3 urte, 2015ean, abiatutako proiektua hemen amaitzen da, baina proiektu berriaren ildoak abian jartzeko momentu ere bada. Baina soilik egin batetan, hasieratik kongresu hau Eusko Ikaskuntzaren mendeurreneko ibilbidean inflexio puntu bezala irudikatu dugu, eta irudikatu nahi dugu. Gure helburua, gaurkora helduta,
une honetara arte zera esatea zen. Eusko Ikaskuntza está aquí, 100 años después de su fundación, con ideas y con propuestas, con ganas de seguir trabajando al servicio de Baskonia. Somos la expresión de la sociedad civil más dinámica, la que trabaja por la generación del conocimiento, por el desarrollo de las ideas, para la comprensión y la respuesta a los desafíos de nuestro tiempo. Eusko Ikaskuntza está aquí, tan útil y tan necesaria la sociedad de la que surge como lo era el año 1918. Nuestro objetivo era poder decir esto, y con razón y causa como hoy lo decimos. Aquí estamos, con ilusión renovada y el mismo espíritu que sintetiza nuestro lema «Asmoz eta jakitez». Queda clausurado el 18 Congreso de Estudios Vascos, pero no es un final, sino un punto y seguido. Geroak elkarrekin. El futuro, no lo dudéis, nos reunirá. Besarkada handi bat denontzako. Ba, honen bestez, Eusko Ikaskuntzaren 18. kongresuari bukaera emango diogu. Oñatira bertaratu eta streamen bidez gaurko saioa jarraitu duzuen kongresukide guztioi, eskerrik asko. Gogoratu gaurko saioaren eta 18. kongresuaren informazio guztia Eusko Ikaskuntzaren webgunean eskura izango duzuela. Lehen aipatu bezala jarraian Baskari Luntza egongo da klaustroan. Boster dietan bizita gidatuan izena eman duzuenok, itzordua duzue unibertsitateko harreran, eta inork izenik eman ez badu, baina interesa baldin badu parte hartzeko, joan dadila harrerara eta bertan jasoko ditu dagozkion argibideak. Gogoratu ere seietan, 11 seme alaba antzerkiaren estreinaldia gozatzeko aukera izango dugula, Santa Ana antzokian, eta jakin ere, bihar, azaroak 24, larun bata, Mendeurrenaren egunean, gauean, ETB baten, gaueko 9:05, Eusko Ikaskuntzaren 100 urteak jasotzen dituen dokumentala emango dela. Eusko Ikaskuntza 100 urte asmoz eta jakitez izenpean. ETB bin igandean, eskainiko da gaueko 11:20. Eta oharrak eman da, honezkero gure akta, badago egina, gure akta ilustratua, egina dago txalo handi bat eman diezaiogun Miren Artolari. Orain amaitzean txalo basuretzako zen Miren. Orain altzatzean ikuselko dituzue zetasunak merezi dute eta. Eta, bueno, ba, marrazki ez irudiez hitz egiten ari garela, mesedez hurbildu zaitezte ona egingo dugulako familia argazkia kongresuari ba, merezi duen amaiera emateko. Beraz, hurbildu poliki-poliki ona. Eta zuzenketa bat, bizita iruterdietan izango da, ez bosterdietan, barrekatu, ez joan bosterdietan, iruterdietan izango delako. Eta mesedez, hurbildu ona, argazkia egiteko. Bai, hori. Kokatuko gara, eskenatokiaren inguruan, batzuk goian, beste batzuk bean, beraz, seguru guztion artean lortzen dugula irudi polit bat. Fan hurbiltzen poliki eta zuen leku hartzen. Miren Artolaren artelana ederra da, baina mesedez argazkiak gerorako utzten baditugu hobeto, horrela arinduko dugu gure argazkiaren momentu hau. Eta ostean hartuko dugu tartea bazkaltzeko, argazkiak egiteko,
igo batzuk gora, besteak eskenatokiaren inguruan kokatu, eta argazkilariaren aginduetara, orgoian dago prest argazkia egiteko.